Naiz irratian, bigarren kafea. Ekaina hasi dugu. Eta aldaketekin datorri jabetea. Tabernen eta jarduera kulturalen ordutegia 12 arte luzatuko dute Euskal Autonomia Erkidegoan. Kanpoan kirola egiteko murrizketak ere arindu ditu Labi aholku batzordeak. Ai, ekaina, San Juan Zuaren usaina, ontzeman dezakit dagoeneko, edo eguzkitako kremarena, edo itxaso bazterreko izozkiena. Amaia, begiratu lehiotik kalera, gaur eguzkia ezkutatu egin zego, eta bar gaueko ekaitzak 700 tximista baino gehiago utzi zituen. Brum, laino alertu da, tximista mendigainean agertu da. Txakurra ikaraz, horrela txabolan, txoriñoa isin dago kaiola. Txakurra ikaraz. Aizue, nahi ez ilusioik kendu, Ekainaren lehenengo eguna da, eta horrek udara datorrela esan nahi du beti. Eta ekainaren lehenengo eguna da, eta esnearen mundu eguna dela esan nahi du. Ekainaren batean, esnearen mundu eguna ospatzen da. Nekazaritzarako eta elikadurarako Nazio Batuen erakundeak FAOk aldarrikatutako eguna. Mundu osoan esne sektorearekin lotutako gaiak jorratzeko eta mundu osoan esnearen kontsumoa sustatzeko. Bueno, gu bigarren kafea gara, baina bigarren kafe esnea izan gintezke. Hori da. Lankide askok adibidez, utxaren ordez kafe esnea hartzen dute. Neronik. Beraz, eta nik kolakaua esnearekin. Baina ni orain olo esne hartzen dut, ez esnea. Bueno, vale. Hala ere guk esnearen mundu eguna ospatuko dugu. Summer come over, her hourglass body. She had problems to drink her milk and be in school tardy. She'll loan you her toothbrush, she'll bartend your party. Summer come over. Badakizue munduko lurrazpiko ilargi esne ibai bakarra Euskal Herrian dagoela. Gipuzkoako lurpean ibai zuri bat dago. Lurreko ilargi esne likidoko lehen ibaia da. Hernio mendiguneko aitzulo batean aurkitu zuten, Aizarnako haranean, hain zuzen. Ilargi esnea aitzuloetako horme itxatita agertu ohi da, egoera oretsuan edo ia solidoan, eta horregatik ibai moduan aurkitzea sekulako aurkikuntza izan zen. Zen badakizun goiure. Esneari buruz, pila bat. Eta badakizu musikaren eta esne behien artean lotura dagoela, horixe frogatu zuten Leicesterreko Unibertsitateko zientzilariek. Lurri den Perfect Day abestia entzuten zuten behiak lasaiago sentitzen zirela, eta esne gehiago ekoizten zutela frogatu zuen ikerketak. Niri ez nago harritzen. Ba, entzun dezagun. Such a perfect day, you just keep me hanging on, you just keep me hanging on. Baina, bueno, noski musika eta esnearen artean erlazioa dagoela, bestela galdetu Xabi Solanori eta esne beltzako kidei. Wow! 2007an sortu zuten taldea eta izena Fermin Muguruzak proposatutako paradoxa batetik dator. Abeslari zuriek musika beltza interpretatzea hain zuzen ere. Reggae eta hip-hopa trikitiarekin nahasten dituzte. 2008an kaleratu zuten lehen diskoa, Made in Euskal Herria deitzen zan, 15 abesti ditu lehenengo diskoark, eta bat esne saltzaileen ofizioari eskainia dago. Kaixo egunon zer moduz, kortesiazko galdera, irribarre bat eskeniz, esniarekin batera, ta beraien aralduta, itzutzen ziren etxera.
aizue bino musikarekin ez ezik, literaturarekin ere badu erlazioa handia esneak. Ez asmatu zenbat olerkitan aipatzen den esnea hitza. Ba, ezin dizut zenbaki zehatz bat esan, baina badatorkito olerki bat burura, Gabriel Arestik zioen. Izarren esnetik edaten dut oparo, baina egarri bizia daukat bihotzean. Zuaitz ez diren arbolak bezalakoxeak dira esnetan mamitzen ez diren hitzak. Horixe zioen Jositxo Azkonak. Eta Lucien Etxezarretak bere poema batean idatzi zuen 3 olatu mota daudela. Nigar, esne eta odolezkoak. Jausiko dira olatu zulatu lortuko dugu ziur pauso garen guztia berriz proban jarritan eta Esan duzue musikarekin eta literaturarekin erlazioa duela esneak. Eta edertasunarekin, ez azu Kleopatra esnetan bainatzen zela. Hidratatzeaz gain, azala oso garbi uzten ziola esaten omen zuen. Hori bai, etzen edozein esne, asto esnea erabiltzen zuen. Olo esneak ez du balio. Ez du balio, ez demendik aurrera esan kafea, bai, asto esnearekin, mesedez. Ba, Marilyn Monroek behin esan zuen, berak egunero katillo bat hartu, esnez bete eta 2 arrautz gordin botatzen zizkiola. Hori omen zen bere edertasunaren sekretua? Ba, gaurko egunez jaio zen Norma Jane Mortenson, edo guk ezagutzen dugun bezala Marilyn Monroe, 20. mendeko filmizarra eta Hollywoodeko ikonoa. Paper txikietan aritu ostean, pixkanaka 50ko hamarkadako zinema izar handiena bilakatu zen. Hala ere, arazo pertsonalak zirela eta bere buruaz beste egin zuen. Heriotzak, konspirazio teoriak pizteaz gain, mito bihurtu zuten Marilyn Monroe. Jewels, a kiss of the hand may be quite continental, but diamonds are a girl's best friend. A kiss may be grand, but it won't pay the rental on your envelope. Ba, beste izar ardi baten, izar ardi esan dut, ez. Ardi esnea? Handi, bai, esnea, hainitzen astoa esnea zer gehiago edan dezaket. Ez. Beste izar handi baten urte betetzeguna da gaur. Morgan Freemanek 84 urte betetzen ditu Estatu Batuetako aktore eta zinema zuzendaria da, Freeman, Oscar sariaren irabazlea, $1 Million Baby, pelikula txarran egindako lanarengatik. Horrez gain, beste hainbat izendapen jaso ditu beste pelikuletan egindako lanengatik, adibidez, The Shawshank Redemption, Seven, Driving Miss Daisy, Invictus, Batman... Denak ikusi ditut. Ara? Bai. Oso Freeman zalea naiz. Urrengoan galdetzea izunen, eta bueno, ze pelikula genero gustatzen zaizu? Morgan Freeman eta bai. Gizue iaia esnea, bino abesti gehiagotan aipatzen dutela Morgan Freeman. Eta gaurko egunez jaio zen Helen Keller, idazle aktivista eta hizlari estatu batuarra izan zen. 1882an, 19 hilabete zituela, sukar baten ondorioz gor eta itxu geratu zen. Horren ondorioz ere, komunikatzeko gaitasuna galdu zuelarik. Hala ere, bere kaxa hainbat zeinu asmatu eta idazle izatera heldu zen. 12 liburu eta hainbat artikulu idatzi izan zituen. Gaur idazle bat dator gurera. Irati Garmendia idazlea eta Ane Arzeluz ilustratzailea izango ditugu gurekin. Xomorro lapurra liburua argitaratu berri dute. Bularreko minbiziari buruz hitz egiten duen ipuina. Eta Maia Zabala eta Izaro berezi hartua Ledesma etorriko dira gurera ere. 18 astetan triatleta erronka aurkeztera. Nik badazpada ekarri ditut zapatilak. Eta dana apeian instruktor. Bueno, edo etorri da. Adi egon, gaurko gaia berezik interesgarria delako, gure buruaren trampak izango ditugu izpide. Has gaitezen. Ekainak lehenengoa du, eta aste artea da.
zuekin, Amaia Resende Egilu. Kaixo, kaixo. Eta asteartero bezala, Maitena Salinas Beiztegi. Arratsaldeon Euskal Herria. Eta ni Goiuri ez eizarandian hauzue. It's been a long night and the mirror's telling me to go home. But it's been a long time since I felt this good on my own. A lot of years went by with my hands tied up in your ropes. Forever and ever, no more. The midnight sky is the road I'm taking. Head high up in the clouds. I was born to run, I don't belong to anyone. Oh no. Don't need to be held by you. Fire in my lungs, can't fight the devil on the tongue. Oh no. Don't need to be held by you. See my lips on a mouth, everybody's talking now. Bai, hemen gaude, ez tegualde egin, baina Dona Peianiz Nieto ikusi nahi genuen, eta kamararekin arazotxo bat izan dugu, baino listo, hortxe daukagu, eta ez dakit zuek, baino nik maite duten tartarekin hasi nahi dut. Hasi zeu, gau? Ez, hori zuei uzten dizuet. Hain gogo otxu zaudenez, horregatik esan nion. Ez, gogotxinago zuen maite dutak entzuteko, baina horrea zuena da. Esan duela, bueno, vale. No more. The midnight sky is the road I'm taking. Head high. Venga, Maia, bota. Harrapatu zaitu sorpresas, ezta? Ui, ara, en un espero. A ber, nik maite dut, gauza bat gaizki aterako dela uste duzunean. Hau da, ni bain kamarakin neon, desetzen non ez dugu ikusiko, ez dugu dona ikusiko, egin dena, dago auton, dago egon bar den bezala, kableak ikutu ditut, eta ez dateako. Batean etorri dago Juri, gure jefa jatorra, eta egin du gauza bat, nik ez detena egin, eta batean dona ikusten dugu. Beraz, uste duzunean, gaur ingo dugu saioa dona ikusi gabe eta listo, eta ez ezer gertatzen, ondo aterako da ere, irratitik entzungo dute, baina bapatean, zeo gertatzen da, eta kasu honetan Goiuri konpondu dula, baina zeo gertatzen da, eta ondo ateratzen direla gauzak. Zeo hori magia da. Oi. Fire in my lungs, can't fight the devil on my tongue, you know. Venga, nik botako dut. Vale, venga, vale, bai. Nere maite duta da, taberna edo jatetxatako zerbitzariek, zuk zure burua baina hobeto ezagutzen zaituzenean. Adibidez, eskatzen duzu postre, zure ondokoak eskatzen du postre bat, eta zuk esaten diozu zerbitzariari, ez nik ez errez. Eta zerbitzaria itzultzen da postre bakarrarekin, baino bi kutsariarekin. Ze badaki, ez duzula eskatu postrea, baino zatitxo bat nahi duzula.
Eta zuk pentsatzen zenun ezetz, baina zerbitzariak bazekin. Eta horrelakoak batzutan gertatzen zaizkit. Eta hori, maite dut beste gaur ikusten dutenean ze nahi edo ze desio eukiko ditudanik. On these lonely nights, I love you, baby. Trust in me when I say. Eta zuk maitena, zer maite duzu? Gomendio batekin atorkizuen. Epa! Bai, telesail bat, zuekin lehenago hitz egin dudan moduan. Mayor of Easttown, telesaila, bukatu berri da, eta bukatu berri du Neronek ere. Eta da telesail bat, protagonistetako bat, eta nik uste eta undina ere, Mayor izeneko Kate Winslet, gorpuzten duen pertsonaia dugu. Eta Craig Sobel, zuzendariak, eramaten du istorio zoragarri bat aurrera, eta esaten dut zoragarria, traumak oso era garbian azaltzen dira, mai gainean jartzen dira, eta nola, pertsonai desberdinak kudeatzen dituzten trauma horiek edo posttrauma horiek ere, oso parte garrantzitsua dute, historian zehar. Eta orduan, oso aberatsa iruditzen zaita, oso osasuntxua, era ireki honetan, jende askok eduki baditugulako ez bagera gehienak lehenago berandugu bizitza honetan eukiko ditugu, pasatuko ditugulako momentu latzak, traumak edo posttraumak, eta ikusten dugunen naturaltasunez, beste batzuei ere pasatzen zaiela, hori beti gauza ona da, eta hori atsegin dut bai telesaia, eta bai horrelako gauza gogorrak hainondo adierazteagatik. Eta dagoeneko gure handa beraz galdetuko diogu. Ze maite du Dona Peianiz Nietok? Arratsaldeon. Arratsaldeon. Nik maite azkenaldian gertatzen ari zaidan zerbait, eta da, gauetan lokartzen nahi zenean, juten nahi zenean, orokorrean nahiko azkar, bigarren hankasartu eta logo gelditzen naiz. Baina bitarte bat izaten ari naiz, ez dakit, 5-10 minutukoa, non erdi esnan agon, eta ez dira ametsak, ze konstiente naiz, eta ni bideratzen ditut nire pentsamenduak, baina izaten ari naiz, pentsamendu amestu batzuk, ez dakit nola esan, non ari naiz konturatzen, nik uste dut, nire bizitzako hainbat gauzetaz, ez? Ez dakit, hor zerbait lantzen ari naizela ziur nago, eta hori maite dut, ze uste dut asko laguntzen ari zaidala. Hori superbotere bat ez da. Ez dakiz zerdan. Neri gertatu izan zait hori, baina ez nire egoera oberenean, joan naizenean ohera. Hau da, nekatuta, parranda pixka bat egin, gertatu izan zait hori. Ez. Gertatu izan zait hori, baina hola normalean ez, eta ze ona. Egia esan, disfrutatzen nahi naiz. Orduan dira da, lotoran hijo, berze gertatzen da. Karo, beste batzuk HBO jartzen dugu netelako bat, eta nire pelikula daukazu ze ondo. Eta gero apuntatzen dituzu horri batean? Nola baita esaten dut, aur lantzen nahi naizena sentatuko da, baina bai gero igual esnatzen naizenean baitute ideiak argiago batzuk eta horiek bai apuntatzen ditut, baina batzutan da aste borraste izugarria, aita, ama, ni txikia, bizilaguna, katu bat, hor gauza asko, eta batzutan ez diot zentzua aurkitzen, baina beste batzutan, bai, eta edo zentzu bat, ez dakit hori izango dan, eta orduan hori argitzen dudanean bai apuntatzen dut. Ze ona izo? Gure Dona, pixkat sorgintxo etorri da gaur Dona, eta beraz guk maite dutekin bukatu, eta Donarekin hasi behar dugu saioa, igual gero, ez dakit, madarikazio bat edo da, botatzen digu, eta ni bildurtu naiz, bagoaz emozioen tartzearekin. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Por un trocito de cielo, ya ves. Da igual que sueñes más fuerte y más alto. Todo tenía un porqué. Yo te hablo, tú me callas. Tanto que decir que se han taponado las arterias, la garganta. Vinimos a ser leyendas del mundo del caos. Eta gaur Donak oso gai
mamitsua proposatu digu. Bai. Izenburua esango dizuegu. Gure buruaren trampak. Eta ze esan nahi duen horrek? Berak azaldu beharko digu. Izan ere, azkenengo egunetan, nik uste dut amets pentsamendu hauekin, hainaiz konturatzen zenolako trampak egiten dizkiot nik nire buruari. Niretzako konstante bat da hau, ez? Azkenean esatea, edona berriz ere, hemen erorizea, eta bueno, pixkat hori argitasuna etortzen nahi zait batzutan egun hauetan, eta bai ikusten den deregan eta ikusten dut jendearen gan, ez? Azkenean zenolako trampak egite ditugun, eta hori, neon pentsatzen nola adierazi hau, ez? Eta bueno, ikusiko dugu, ipuntxo batekin natorkizue, eta bueno, ikusiko dugu, nolako bidea ematen dugun, baino bai, emozioek horre bide edo tarte handia hartzen dute, denok ditugu gure trampak, zentzua dakatere bai, eta gozen ikustea zer dian. Honet. Que no busca al otro lado, que el gobierno está a los mandos de la puerta que te encierra. Honetarako jarri dugu Instagramean esaldi bat, pentsalaria asko erabili izan dutena era batera edo bestera, eta esaten du honela. Ez ditugu gauzak diren moduan ikusten, baizik eta gugaren moduan ikusten ditugu. Edo mundua gugaren bezala ikusten dugu, ez? Nolabait. Neri, oso egia iruditzen zaidan esaldi bat da, eta asko gustatzen zaidana. Eta, abertze esaten duen jendeak, honi buruz? Irakurriko ditugu erantzun batzuk. Entzule batek dio. Esaldi honek esan nahi du ez dugula ezer objektibotasunetik ikusten, oso zaila dela behintzat. Epaiketak, mugak, iritziak ditugu. Beste batek dio. Bakoitzak dituen esperientzia eta betaurrekoen araberakoa dela mundua. Eta beste batek, adibidez, gauza bera ezberdin ikusi edo bizi dugula bakoitzak sentitzen ditugun moduan ikusi eta bizitzen ditugulako. Gauza interesgarria. Gustatu zait asko betaurrekoena nik asko erabiltzen dudalako zerbait delako, eta gaur horrekin hortaz hitz egingo dugu ere bai, ez? Eta azkenean hor atzean dagoen guztia da, uste azkenengo esaldia edo erantzunak oso ondo esaten zula, ez? Guk bizitzen dugun guztia egiten dugu interpretatu, edo interpretatzen dugu sentitzen duguna bizipen horrekin. Aldrebesten dugu dena, emozioak sartzen direnean dena aldrebesten da. Orduan, bizipenen interpretazio hortaz ateatzen dugu informazio bat, bakoitza berea. Orduan, oraintxe bertan, ez dakit norbait sartzen da, tarta batekin, zorionak abesten, imaginatu, eta igual maitenak esaten du, ze jatorra, ez? Norbaitin urte betetzea da, eta ze polita. Goiurek esaten du, aizu, gaude hemen programa batean, ezin dezu hau moztu, ez? Amaiak esaten du, gustatzen zait sorpresa, baina ez da momentua, ez? Orduan, bakoitzak bizitzen duenagatik eta hor emozioak sartzen dira, interpretazio bat egiten da, eta egoera horri jartzen diogu etiketa moduko bat, bai emozionalki eta bai pentsamenduaren bitartez. Eta hor sortzen da nola baiteko egia. Bai, geroz eta bizipen handiagoa izan, eta uste eta ontaz hitz egin degula, baina berriz ere enetzako uste oso mamitsua dela, eta hemen oinarri handia dago. Geroz eta bizipen handiagoa, bizipen emozionala handiagoa, nolabait lotura emozional handiagoa izango du guregan, eta hau txikitan gertatzen zaigunean, bizipen potoloak gelditzen dira nolabait gure barruan tatuatuak, gure ez konstientean, eta egi bihurtzen dira, gure egia. Bai, nire txakur batek egiten badituzka txikitan, imaginatu, kriston mina beldurra pasa nuen, gian hartu nien beldurra txakurrei. Orduan, beldurra hartuta txakurrei, txakurrak arriskutsuak dira. Bai, imaginatu nire burruan. Orduan, bizitzen dudana, nire bizitzan txakurrekin lotuta, egongo da, betaurreko hoiengatik ikusi, hau da, txakur guztiak arriskutsuak dira. Edo txakurrak arriskutsuak dira. Orduan, nola ikusiko ditut nik txakurrak? Arriskutsuak. Arriskutsuak dira txakur guztiak? Ez. Niretzako bizipen hori eta egi hori baldin bakatu barruan, bai. Horreko ez esan nahi, errealitatea, esan duna, entzule batek esan duen bezala, errealitatea
objetiboki ala denik. Bai, orduan, errealitatea beti neutroa da edo beti objektiboa da, baina nola beti errealitatea interpretatzen dugun guk, pertsonak, subjektuak, beraz beti subjektiboa izango da, ze bakoitzak hau gure egia, ez? Orduan, nola funtzionatzen dute bizipen hauek, bizipen emozional hauek, egia hauek, edo psikologian deitzen diren sinismenak, ez? Psikologian edo deitzen diren sinismenak. Denotarako ekarri dizuet Jorge Bucayren ipuintxo bat, elefantearen ipuina, niri izugarri gustatzen zaidana ezakit ezagutzen duzuen, baina kontatuko dizuet. Aurkitu dut euskeratua, ez dakit Luis Oiartzabalengatik euskeratua dagoen edo, baina bere web horrian aurkitu dut eta ekartzen dizuet. Nahi duzu musika kentzea edo musikarekin? Musikarekin, venga, ausartuko naiz. Wow! Berze gertatzen da. Igual abesten bukatzet. Ipuin musikatua. Bueno, ipuinak honela dio, ipuina katez lotutako elefantea du izena, eta honela dio. Hau Jorge Bucaik kontatzen duen ipuina da. Txikian nintzenean oso gogoko nituen zirkoak, eta gogokoenak animaliak zituztenak ziren. Beste askori bezala, animalia guztitatik elefanteak bere ganatzen zuen nere harreta. Erakustaldi guztian zehar, piztia erraildoi horrek bere pixua, tamaina eta indar izugarriak asaltzen zituen. Emankizuna bukatzean aldiz, burdinezko kate bat lotzen zioten hanka batera. Baina kate hori lurrean nekez sartuta zegoen enbor txiki batera egoten zen lotuta. Eta naiz eta burdinezko katea sendoa izan, dudari gabe elefante horrek bazuen egur zati hura lurretik erraz atera eta alde egiteko nahiko indarra. Eta orduan, zergaitik geratzen zen hor geldirik animalia? Zergaitik ez zuen ihes egiten? 5 edo 6 urte nitunean, oraindik helduen jakintzan konfiantza nuen. Eta maixuren bati, amari edo amonari elefantearen misterioagatik galdetu nien. Batzuk zioten animaliak ez zuela ihes egiten ezitua zegolako. Eta horren aurrean ondorengoa galdetu nien. Ezia baldima dago, zertarako lotzen dute? Uste dut ez nuela zentzuzko erantzunik jaso. Denborarekin, elefantearen gertakizunura ahaztu nuen, baina orain dela urte batzuk konturatu nintzen norbaitek aurkitu zuela galdera horren erantzuna. Elefanteak ez du ihes egiten, txikitatik kate eta enbor horiekin lotuta egon delako. Begiak itxi nituen, eta elefante jaio berrianen irudia bururatu zitzaidan, burdinezko kate eta enborrarekin lotuta. Ziur nago momentu horretan, elefante txikitxo horrek kateetik tiraka eta bultzaka izerdi ederrak botako zituela, ihes egiten saiatuz, baina ezin izan zuen. Txikia zen eta enborra handia bere aldean. Baliteke ondorengo egunetan beste saiakera bat egin izana, baita hurrengo egunean eta hurrengoan. Baina azkenean elefanteak enbor hori mugitu eta ihes egiteko gaitasunik ez zuela onartu eta amore eman zuen. Beraz, nik uste dut elefante handi eta izugarri horrek ez zuen ihes egiten gai etzela uste zuelako gaixoa. Seguruenik gogoan izango zuen noizbait saiatu zela ihes egiten eta ez zuela lortu. Ez zela gai izan. Eta tristena da, ez zela inoiz gehiago saiatu. Ez zuen inoiz bere indar izugarria erabili berriro askatzen saiatzeko. Bizitzan zehar horrelako kate eta enbor askotara lotzen gaituzte, askatasuna kenduz, eta ezin dut horrek baldintzatzen gaitu. Benetan ahal dugun edo ezin dugun jakiteko bide bakarra saiatzea da, behin eta berriz gure indar guztiekin saiatzea. Zebolilla. Ezagutza alzenuen. Bai. Nik bertsio bat esango nuke, baina hola osorik neukan entzun da, ez? Bueno, baposten naiz. Baina oso ondo irudikatzen du hori, ez? Norberak azkenean sinismenek ze botere duten, ez? Norberarengan bai gauzak aurrera eramateko edota saiakera ere ez egiteko, ez? Hori da, alde batera edo bestera. Hemen nolabait hitz egiten du Bucayek mugatzen gaituen sinismen batera, ez? Ezin dut. Azkenean, pentsamendu edo sinismen mugatzaile bat da, ze ez diguzten saiatzen sikiera, ez? Baino gerta daiteke justo kontrakoa, ez? Aldut. Eta
bizitza guztia pasatzen dugu aldut pentsatzen eta aldegin hori egiten, da azkenan ere bai izan daiteken bugatzailea, zeharo nekatuta edo pareta baten kontra etengabe ematen dugulako, ez? Eta, baina, bai, nola erabiltzen dugun nola erabiltzen ditugun gure sinismenak mugatzaileak edo indartzaileak izan daitezke. Baina argi ikusten da hemen, eta niretzako ipuin oso polita da, eta oso ondo azaltzen du, txikitan bizitzen dugun hori, nahiz eta txikitan ikusten ditugun aurrak, ez? Kasketak izaten, beldurtzen, haserretzen, eta kontra egiten, eta hor, segun eta zenbat muga dituzten, hor ikasten dute ez dute zer lortzen, ez? Honekin. Eta ez hori bakarrik baizik, eta bizipen ugariengatik sortzen zaigu edo egiten duguna da informazio atera. Eta hor, informazio hori beti pentsatu behar dugu egi bezala jokatzen dula gure barruan. Eta egi horrek sortzen du gure helduak gareneko errealitatea. Eta hori da niretzako, hori da trampa. Eta hori da, esken nahi batzutan buruak ez da egiten dit hori hortaz konturatzen naizenean, ez? Nik ikusten dut neregan. Ikusten dut nahi, eta, asko kontatzen dut formakuntzetan, eta nire bizitza personala, uste dut, ez dela pribatua. Edo nire trauma batzuk ez dira pribatuak, ze nire txikitan, ematen zunez nahiko neska intentsa nintzen, ez? Emozionalak intentsa, gaur ere naiz, baina lasaiago. Bizkat jetxizait bizitasun hori. Eta asko nire txan amak eta aizpak esaten ziaten dona eres una pesada, ez? Eta pesada hitza etengabe entzuten nun, eta orduan ni gero handitan pesada hitzarekiko kriston mina nuen. Eta pesada hitza berez, ez da izugarri polita, baina ere, ez da kakargarik hitzak, berak. Eta nik ezin nuen... Baina zu ainguratuta daukazu, ez? Ainguratuta daukazu. Hori da, bai. Emozio bat eta hitz hori. Hori da. Ja ez, lortu eta eskatzea, baina goratzen naiz, estanda egin nola behin, eta hortik aurrera esan nun, ostras, hau landu bardet. Naiz, kondizionatua egon, ez? Eta horrela, bizipen askorekin, orain, nire bizitza pertsonala, briskat pribatuan mantenduko duela, baina hau gertatzen zaigu denoi, ez? Eta politenan zentzu bat duela da. Ez, azkenean, zematen du, ze kaltegarria ez bizitzen dugun guztia, txikitan bizitzen duguna, azkenean, egi bezala sinisten dugu, ez bizitzen duguna, eta egiten dugun interpretazio emozionala, egi bezala sinisten dugu, eta horrek mugatzera eramaten gaitu, batzutan, orduan, ze kaltegarria ez. Honek badu zentzu bat, zentzu edo asmo positibo bat, eta da, azkenean, bizitzen dugun guztitik ikastea, zertarako ez errepikatzeko. Ni erortzen baldin naiz, zulo batengatik, eta min hartzen baldin badet, edo beldurtzen baldin naiz, edo dena delakoa, horrek laguntzen dit ikustea, fijatzea lurrean dauden zulotaz. Ze bestela nini joare zerura begira eta berriz ere eror naiteke, ez? Orduan, nolabait informazio guzti hori gelditzen da gordeta ez konstientearen euneko, ez? Gure buruaren euneko ia eunaren ez konstiente horretan, eta horrek laguntzen digu berriz ere gertatu zaigun kaltegarria, mingarria, arriskutsua den hori ez errepikatzen. Ze gertatzen da, konturatu behar garela, guretzako egia den hori ez dela egia benetan. Bai? Hau da, leheno esan dudana, txakur guztiak ez dira arriskutsuak. Bai? Baina nire bizipenangatik nik sortu dut nire barruan egi hori, ez? Arriskutsuak diren egia. Horrek ez du esan nahi, hortaz ezin naizela askatu. Hau da, zertarako dut nik ideia hori txakurrena, ez? Txakur guztiak arriskutsuak dira, nolabait? Ni babesteko, nire burua babesteko, ez? Horrela berriz ere ez dut mina pasatuko. Orduan, hor zer egin dezakegu, nola aldut nire burua babestu? Eta nola aldut nik konstientekin nire burua babestu, beldurra ez etortzeko ni babestea. Nirik justu eske hori pasatu zitzaidan. Nik 18 urte arte 40 txakurri eduki nituen. Baino, txikian nintzenean, 7 urte nituenean, ataunen nengoela, gorataun. Txakur bat iesian, askatu berriz duten, txikia zen, baino harrapatu ziten iztarra eta engantzatuta gelditu zitzaidan. Hortik, trauma bat sortu zitzaidan. Ordu nigu gogoan dut txikian nintzenean, pentsatzea, bi aukera dituzu, edo hemendik aurrera beldurrarekin bizi,
eta zu hainbeste maite dituzun txakurrak deusestatu, eta zure bizitzatik atera, edo pixkanaka ulertuz joan, denak ez direla igualak, ez? Eta justu kontatzen duzun hori, ejemplo gisa dela, baino literalki ere nik bizitu izan nuela momentuan, ez? Nik uste, txakurrena asko kontatzen dut, ze adibide gertukoa da, eta askori gertatu zaigu hori, ez? Ero dirudi bat norbaitena buruan txikia garenean, txakur ertain bat ere haundia dirudilako, eta, bueno, pues mina egiten dulako, ez? Baina hori, azkenean, zuk diozuna, nola nahi dut bizi, ez? Kondizionatuta honekin, edo aske izan era bateara edo bestera. Zer gertatzen da, askatasunak beti esaten du da bezala, ardura bat ekartzen dula, eta lana. Eta gaudenean kateatuak edo inguratuak zuk esaten duzun bezala, deslotzea hori, eta pixu hori kentzea, eskatzen du beti nik deitzen diot kontrakorrontean jutea, ez? Azkenean, ohitua egon gea erabatea, gure emozioak eraman gaitu erabatea, eta gu esaten dugu, bale, ez, txakur guztiak ez dira arriskutsuak, venga, nire burua babestuko dut, hasieran beldurra handiarekin, da gero gutxinaka beldur hori joan egiten da, ez? Eta honek badu lotura ere bai, aurrekoan hitz egiten genunarekin egoaren inguruan, egoa dagoela beldurrarekin lotuta. Azkenean beldurra dago, nik uste nahi zenez, oso gertu. De hecho, gaurko saioa dator, beldurra eta hitz egin nahi nun, baina, bueno, azkenean, baina beldurra hor dago, ez? Azkenean, babesten gaitu, zaintzen gaitu, baina nik uste dut heldua garenetik, eta aurrak garenean ere ezin diogula beti utzi gure zaintza beldurrari, porque beldurrak babesten gaitu bere erara, eta bere era kuriosoa da. Zeharkatu egin behar da beldurra, bestela bere menpe bizizea. Eta pentsatzen nintzen, sinismen mugatzaileen inguruan hitz egin duzu, era individual batean, baina gizarte bezala ere, baditugu pentsatzen dut, ez, kulturalki, zenbait sinismen, gutzak oso normalak direnak, eta akaso gure egia direnak, eta zenbat aldiz, arrazakeria da xenofobia ere, ez, justifikatzen dugu gurea egiatzat hartzen dugulako besteekin alderatuta. Bai, gizartean bizi gara, gizartearen parte gara, eta gizartean dauden sinismen edo egi hoiek gure parte dira. Bakoitzak bere neurrian, eta bakoitzak kolokatzen den neurrian, baina bai, nola konturatu gaitezke hortaz, ez? Guretzako egi bat, niretzako egia den zerbait, norbaitek zalantzan jartzen duenean, eta horrek min izugarria ematen dira, nolabait, kontuz horrekin, bai? Ze batzutan lotuta egotea egi bati, sinismen bati, printzipio bati edo balio bati, askatzailea baldin bada ere, hori malgutzeko gai ez naizenean zurruna izaten naiz nire egiarekin. Eta horren atzean, orokorrean, hori, beldurra dago, ez? Azkenean kontuz, hau ez baezu sinisten, zeintzara, edo galduta egongo zera, edo etzera parte izango, edo horrelako beldurrak egoten dira horratzean. Orduan, sinismenak, bai, ukibar ditugu, beti, de hecho, sinismen bat ez izatea, ja sinismen bada. Orduan, ezin dira, oida, ezin dira sinismenak ez eduki, baina malguak izatea gure sinismenekin askatasuna handia ematen digu. Galdetu dugu, saretan, baldituzu lagungarriak etzaizkizun, edo mugatzaileak diren pentsamentuak, eta, bueno, erantzuna zen, bai edo ez. Eta asmatu egunekoa. Baiezkoa 78an, ez dakit horrela, Baiezkoa, Eguneko egunean, bai. Zen batek? Behintzat, argi dauko guztiz ikusi zenbat pertsona, baina eguneko egun, bai. Eguneko egun, bai. Erantzun duten guztiek, onartzen dute baditugula pentsamendu mugatzaileak. Posten naiz. Ona da hori. Bai, ona da ikustea, eta gero ze tristea dan. Vale? De hecho, ni esango nuke askotan gaude pertsonak gure pentsamendu onuragarri edo indartzaileak gure buruarekiko aurkitzeko zailtasunak ditugunak edo dituztenak, bai? Kontuz horrekin ere bai. Hau da, oso kurioso da zen olako mezuak ematen dizkiogun gure buruari, bai? Gure buruataz ere bai. Bai, orokorrean bizitzaz eta orokorrean gure buruataz. Eta pentsamendu mugatzaile horiek pozoina dira, nolabait.
eta ezin dugu pozoina hartzen egon. Orduan noiz behin kasartu behar dugu, edo garbitu behar dugu hori. Bere garaian ez, distortzio kognitiboen inguruan uste eta aipamena egin zenuela ere, ez? Hortik dator. Bai, azkenean, asmo positiboa dago horreguzianen atzean, baino ez badigu laguntzen askatu. Eta badakit askatzea ez da erresa, eta laguntza behar bada laguntza eskatu ezazue, oso importantea. Baina pentsamenduak ibai bat bezala funtzionatzen du gure barruan, bai? Beti egongo dira pentsamenduak. Gauza da gu pentsamendu horiek sinistu edo pentsamendu horietara lotzen garen edo ez. Hau da, ni pentsatzen dut edona ezea gai irratian hitz egiteko gaur gaina, dakazu eztarria pixkatetzak ize, eta esaten bat, bai hori egia da. Kau, nola natorronea? Baina nator ez ezatet, baina hala da, nik sortzen den nire realitatea, ez? Orduan, ez bat, gaur eztarria, ez dakazu, urratua dakazu, ezakize gertatzen zaizu, baina egon naiteke hemen, egongo naiz, esfortzu bat ingo dut, goxatuko dut, eta hori, esaten baldin badion nire buruari, gai naiz, gaizea, aurrera, ikusiko duzu, ez gertatzen, pentsamendu horiek, alde batetik, ez naiz dotu, pentsamendu mugatzaile edo kaltegarri hori eta buelta bandizkiot. Oso importantea da. Nola baita askotan, beste pertsonari bai esango genioke hori, venga, maitia, animo, ez da zer gertatzen, gure buruari kriston presioa jartzen diogu. Bueno, ezakit gertatzen zaizuen, neri ala gertatzen zait. Noski neire bai. Eta nik uste dut asko oso ezaguna dela, ez, behintzen ere inguruan, ontaz hitz egiten dugu. Eta ez dela bakarri bai ez tapen Mr. Wonderful. Ez da. Baizik eta gorputzean ere, pentsamendu horrek hormona konkretu batzuk isuritzen dituela, eta zure gorputz guztia horrekin bateratzen dela, eta lineatzen dela, askotan uste dugulako separauta dijola, ez? Beraz, zure ahotsa ere, hobetu arnastuko duzu, horrek ere beste erantzun fisiologikoak eta fisikoak eragingo ditu, eta hori benetako tasun horretatik plazaratuko da. Esaten digunean gure ediez gai naiz, zakit noiz baita esan dio zuen, oso baten aurrean esan, venga gai naiz, errepikatu. Asko. Batean gorputza, aldatu egiten da. Osea, Beyoncé bioarkatzen gea, ez? Nola baita horrekizan indarrarekin, ez dakit, nire bintzat batzutan gertatzen zai, beste batzutan ez. Eta kontrakoa ere, bai, gorputze askatu, gorputze preparatu, eta gorputzetik gero buruare gai izatea. Ere bai, eta kontrakoa, pentsatzen dugunean ez naiz gai, gorputza nerea behintzat egiten du beraka, eta ez naiz gai, evidentemente. Hor badago, ingelesez asko esaten duten esaldi badala, fake it till you make it. Gaizki zaude, ez... Saiatu, gaizki zaude edo ez duzu dantzarako gogorik, ez hasi dantzatzen eta etorriko da. Etorriko da grina eta egin egia baliz bezala, egi bihurtu arte. Eta sentitzen bukatuko duzu, ez? Hori da, etorri zait aurreko saioko maitasunaren inguruan hitz egiten genula, ez? Egiten dugu eta gero sentimendua dator. Egia da, nik uste... aurreko saiotik ona maitale gehiago daudela Euskal Herrian dona entzunzutelako, eta hasi zia, sinistu berdet, eta maite mendu naiz. But I couldn't soon say the same for you, no. So now asko gustatu zaita beste hau. Hau da Kate Boyle. Wish You Were. Vale, abergo batzen naizen. Ai ama, dona. Mai Gorostiagak idatzi du gure txatean, eta esan du, soños da meiga, izan ere, Maik idatzi zuen. Hemendik edukiko dugu, antzerkitxo liburuxka arroxa hori, eta bertan, sorgin baten ametsak, izan du ama alulur sorgin baten ametsak, eta hemen kontatzen dute nola amona, Galiziako amonak, soños da meiga esaldia erabiltzen zuen. Eta soños da meiga, bida hemen esaten du. Bada esapide bat gure amonak erabiltzen zuena eta beste inori entzun ez diodana. Soños da meiga. Soños da meiga? Meigak sorginak dira, ezta? Bai, soños da meigak sorginen ametsak esan nahi du.
Gure amonak horrela ditzen zien bat-batean zerbaitetan pentsatzen jarri begirada galduta geldi-geldi geratu eta gainerako guztia ahaztuta esna izaten ditugun ametsei. Ala! Beraz, Ai, eskerrik asko! Soños da meiga, eskerrik asko mai! Bai. Aztuta genuen, baino egia da, soños da meiga da dona bizitzen ari dena. Bueno, gai hau oso sakona da, azkenean sinesmenak gure emozioak baldintzatzen dute, eta gure emozioak gure ekintzak, eta hor dago mandanga handia. Horrela, garbi ez. Publiko guztientzat, mandanga handia. Bai, eta oso sakona da, ez? Azkenean, egin dugu pintzelada bat bota. Baina bukatzeko gustatuko litzaidake Roberto Aguadoren esaldi bat, eta bera daka esaldi honekin liburu bat, eta da, emozioak erabakitzen du eta arrazoiak justifikatu egiten du, ez? Eta azkenean niretzako hoiek dira gure buruak egiten ditun trampak. Emozioa baldintzatuta dago gure sinesmenengatik, azkenean informazio horrengatik. Orduan, ze sentitzen dudan, inoiz ez da garbi-garbia. Garbi-garbia bai niretzako, ni naizena adierazten dulako. Orduan, gero egiten du burua esan, bai, eske begira hau egin dut, ez dakize. Ez sinistu pentsatzen dezuen guztia. Konturatu batzutan trampak egiten ditugula, eta batez ere, ekintza batzuk edo gertaera batzuk, gertaera batzuekin edo ekintza batzuekin ez bazaudete gustora, eta mingarriak eta kaltegarriak baldin badia, ez egin kaso buruak esaten dion justifikazioari, ez? Hau egiten dut honengatik, besteagatik, eske bestela ze egin dezaket, hori ez da egia. Hori da zure egia, bakoitzaren egia, vale, perfecto, maravilloso. Baina hori aldatu, landu, moldatu egin daiteke. Bai, orduan, zalantzan jartzen hasten garenean gure egi hori, sinisten dugun guri hori, egi hori, hor dator aldaketaren lehengo pausoa. Ez sinisten ez lotzen, bazuk maitena lehen esan dezun bezala, esaten, bale, txakur guztiak ez dira kaltegarriak, eta hemendik askatu naiteke. Orduan, horrekin bakarrik, esaten, hau ez da egia, abertze beste egi dauden, hasten gea beste gauza batzuk ikusten errealitatean, eta horrek askatasuna handiagoa ematen digu. Eta horretarako sonak dira erramintak. Eta zuk adibidez, ze formakuntza bat, hemen asteak daramazkigu formakuntza hori. Horren inguran hitz egiten. Konta iguzu, Dona, ze hor erraminta pila bat. Pilo bat. Bai, azkenean, hor emozioengatik hasten gera, eta sinismenetan sakontzen dugu, beharretaz hitz egiten dugu, lantzen dugu bakoitzaren emozioak, sinismenak, beharrak, zer egiten dugun, zergatik, zertarako, asmo positibo hori lantzen dugu ere bai. Azkenean, formakuntzak egun ordu ditu, 7 hilabete irauten du, urritik maiatzera, eta formakuntzaren erdian arlo pertsonala lantzen dugu. Ze nerabeekin eta aurrekin landu nahi badegu adimen emozionala, ez badegu hori guregan lantzen ezinezkoa da. Osa, oso importantea da. Ez da ona edo txarra, eskezin da. Ezin da landu. Emozioak dira bizipena, dira errealitatea, dira gorputza, eta orduan ezin da teorian hau landu. Eta ez da polita, erez, porque nola ez da egia, orduan egiten duguna da dena, kasu praktikoak, bakoitzak, lantzen dugu txosten dokumento bideo ezberdinekin, eta bakoitzak ere ematen du landutako hori bere realitatera, eta hortik informazioa ateatzen goaz, eta gero behin lanketa pertsonala egin degularik,
bai, hasten gara lantzen, hau guztia nola egiten da aurrekin, nola egiten da nerabekin, adinkagoaz, estrategia pila bat ematen ditugu, eta kasualitatea ez da ezer, baina gaur goizan egon naiz ikasturte hontako azkenengo amaierako proiektutxoak irakurtzen daula, ez que ez dakit hau polita den ni neronek esatea, baino, osea, hain unkigarria izan da ikasleen erantzunan jasotzea, ez ikustea ze aldaketa eman duten kurtso hasieratik, behaiek ikusita konturatu dira, nik ikusi eta aldaketa hori, evidentemente, progreso guztia, eramaten dituzten tresna guztiak, bai arlo pertsonalera eta profesionalera, eta orduan, eske ni horrekin oso pozik nago, azkenean ni formakuntza hau sortu nuen horretarako, jendeari zabaltzeko dimen emozionala, eta puxkata aldaketa emozionante hau emateko munduan, ez? Orduan, holaxe. Eta gu aritu geha egun hauetan formakuntza honetaz hitz egiten, baino formakuntza hitz egin dugun bakoitzean abesti zehatz bat jarri dugu. Eta hasi orain formakuntzaz, baino abestia falta zen. Horrela bai. Goizetan nahi naiz esnatu eta denborara hau jartzen ze ematen dit nolabaiteko buen rolloa. Bai, sekulako ematen du. Azkeneko gauza bat, webgunea. Bai. Nun sartu daiteke. 3 bikoitza educandolaemoción.com. Edo info abildua educandolaemoción.com elbidean informazioa emango dizue donak. Labur biltzeko, 5. urtez antolatu dute formakuntza hau, horrek zesan nahi du, super hona dala, ze behin eta berriz egiten badute, zozegatik izango da. Eta gainera, hobetzeko ere hastia eman dula, ze beti dauze hobetu. Urtero sartzen dugu zerbait. Baina detallekin, ja garrantzitsuna dago, maravilloso. Eta aurten, 2. urtez, online formatuan izango da, aurreko urtean, arrakasta izan zuelako formatu honek, eta errepikatzea erabaki dute, beraz, online formatuan, eta esan dugu, 1 orduko formakuntza teoriko praktikoa da. Eta, oixe, ez... Eta gozatu. Eta gozatu, eta izena eman, eta... Eta asko ikasi. Eta asko ikasi. Asko ikasi, eta asko desikasi. Hori, asko egiten dugu hori. Eta asko ikasi eta desikasi baita, Bai, eta nori dago zuzendua? Inguruan aur edo neraberen bat duenarentzat. Osease mundu guztiarentzat. Abestia bukatzen ari da eta guk dona agurtu behar dugu. Dona. Eta niretzako tristena ez da gaur agur esatea, baizik eta ekaina da, ekainaren lehenengoa, eta ekainaren 22an izango da gure urrengo saioa, eta azkena, eta ez dut nahi. Gaur gauza bera, esan dugu. Ja ekaina da, badakigu ekainaren ostean hor geldialdi bat edo geldiune bat egongo dela, eta esaten dugu. Entzuleok, ez dizugeu kontatu orain arte, baina Maitenako naintxe kontatu du. Barkatu. Ekainaren 25an gure denboraldia amaituko dugula, eta udarako oporrak beharrezkoak ere bai, ditugula, eta horixe, ekaina dela eta... Baina, bueno, oraindik bat adala, eta egun pila bat ditugula aurretik. 24 egun gelditzen dira. Oraindik. Bai, eta horixe. Gure sekretutxoa zan, Maitena, eta kontatu ez. Hemen dena aireatzen dugu. Galdetzen dute. Orduan uzaian goiuri Twitchlari. Bueno, itzen dugu. Agur. Keep calm and bigarren kafea. Dancing where the stars go blue, dancing where the evening fell, dancing in my
shoes in a wedding gown. Dancing out on 7th Street, dancing through the underground, dancing little marionette. Are you happy now? Yeah. Where do you go when you're lonely? Where do you go when you're blue? Where do you go when you're lonely? I'll follow you. When the stars go blue, when the stars go blue, laughing with your pretty mouth, laughing with your broken eyes, laughing with your lover's song in a lullaby. Yeah. Where do you go when you're lonely? Where do you go when you're blue? Where do you go when you're lonely? I follow you. Yeah, yeah. Where do you go when you're lonely? Where do you go when you're blue? Where do you go when you're lonely? I follow you, follow you, follow you. Yeah, when the stars go blue, when the stars go blue, when the stars go blue. Eta gu bagoaz aurrera, eta esan didate kirola egitera, baina ni kirola ez zait asko gustatzen. Bueno, entzuko dugu, ze kontatzen diguten urrengo gonbidatek. Naiz irratia. Hogei urte zer dira, bueno, batzuentzat bizitzer dira, jo gehiago, nire kasua, hortartean sartzen dela, eta 20 urte pasa direla gogorarazi digute baita ere keroia taldekoek. Bueltan etorri diren honetan, bueno, ja iragarri zuten konstelazioak eta deskarteak konstelazioak vinilo bikoitz horretan etorriko zela, ja tina txiki ere ezagutu genuen entzuten ari garen kantua, eta orain, bueno, kontzertu batzuk ere iragarri dituzte, baina, bueno, diska pixka bat entzunaz eta halako kontuak aipatzeko gurekin daukagu Xabi Bandini. Xabi, eskerrik asko. Egunon. Zer moduz? Egunon, oso ondo, otazu? Oso ondo. Esaten nuen, ez? Ba, ja, 20 urte pasa direla, eta atzera begira jarrita bizierdia baino gehiago dela konturatu garela batzuk horretan. Zuen kasuan, bueno, gutxi gora bera ere antzeko. Bai, bueno, nire kasuan oraindik ez da bizitza erdia, eta Keroberen kasua ba, bizitza guzti hori, 20 urteak. 20 urteak ospatzen ditugu aurten, 2001an jaio zen Kerobia. Lehenik eta ben, lehenbiziko gauza pentsatu genuena izan zen, ba, vinilo bikoitz bat ateratzea, ezta? Kerobiak vinilo bat ez du inoiz atera, eta orain alde batetikan vinilo bat, bueno, eta konstelazioa, izena jarri diogu, eta alde batetikan, ba, kantu kutxunenak edo bildu ditugu, bai? Eta gero bestetikan, bigarren LP hortan, zuk ez diozun bezala, ondakinak, deskartez, eskombrariez, ez? Azkenean, talde batek bere gauza guztiak kudeatzen dituenean, momentu hortan gure ofizina ere bai, kontratazio ofizina guk eukera maten genuen ere bai. Ba, bueno, energia asko jartzen da, eta, bueno, ba, ahituta geratu ginen, ez? Eta gero gainera Supernova produkzio handi horrekin, are gehiago. Keroia.com sartzen zaretenan gainera gehiago kontaratuko zarete, entzuleok, ze hor ja ikusiko duzue nolako lanak egiten ari diren. Xabi Bandini, beste behin, mila esker gurean izatearen. Mila esker tarteagatik, besarte da bat. Beste da zuretzako. Barru-barruko sentimendu izkutuak azalaratzeko orduan gorputzean zehar bidaiatzen duten
Zikanek beldurtuta. Musikaria, astelenetik ostiralera, goizeko 10:00 12:00. Beldurtuta. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Aurrera tatzera ikusi pausu berdinak, errepide zuzen honetan. Marraztutako bidetik isiltasuna, haizearen norabidean. Puntu bati begira, galtzen dugu ingurua, eta bertan dauden koloreak. Baina bide gurutzeak, dira aukera berriak, dira aukera berriak, aukera berriak. Azken hamarkadetan, aktibidade fisikoa eta kirolak praktikatzea gure egunerokoaren ohitura bihurtu dela garbi dago. Gure aitona honek ez bezala, egun nahiko informazio dugu honek ekarri ditzakeen onurak aintzat hartzeko. Baina Euskal Herrian kirolak maitatzeaz gain, erronkak ere gure kulturaren parte direla badakigu. Eta bi gauzak uztartzearena aspalditik datorkigu. Akaso, helburu bat jartzen dugunean, egunetik egunera gure edo zure buruarekin ere lehia egiten duzulako zure bertsio honenean bilakatzeko asmotan. Gaur gurean, kirol olimpiko baten inguruan solasteko aukera zabaldu nahi dugu, eta honi beldurra kendu. Eta era berean, hau gure hizkuntza eta gazteekin batu eta lotu. Kirolek bateratzeko boterea erakutsi baitute eta komunitatea osatu edo eta indartzeko balio dezakete. Garbi ikusi zuten duela 10 urte triatloia maite dut ekimena bultzatu zutenek. Margotuko ditugu kolore berriak. 2011 urtean, Arazi eta Fitgune enpresek beraien indarrak batu zituzten helburu bakar batekin. Triatloia gazte zein emakumeengana gerturatzea. Futbola, saskibaloia eta eskubaloiak betetzen zuten eskola kiroletako egutegia. Eta nerabezaroa gerturatzean askok kirol egiteari uzten zioten, batez ere neskek. Triatloia helduentzat zuzendutako kirola zen eta oso muturrekoa gainera. Gizartearen iritziz triatleta izateko forma fisiko altua izatea beharrezkoa izaten zen. Kontzeptu hauek hankaz gora jartzeko nahiarekin eta gazteen artean triatloia sustatzeko gogoz jaio zen triatloia maite dut egitasmoa. Balioak sustatzeko plataforma bat izan nahi du, berdintasuna, laguntasuna, izaera aktibo eta positiboa bultzatu eta euskaraz kirola egiteko aukera bermatzea. Dagoeneko, ibilbide luze bat egin dute eta ehun ekintza inguru antolatu dira egitasmoaren baitan. Kirol, udaleku, triatloi proba eta nerabeei zuzenduriko jardueretan salkatzen direlarik. Urtero 1300 gazteek, 1300 esan dugu bai, baino gehiago hartzen dute parte triatloia maite dut egitasmoko jardueretan, kopurua urtetik urtera handitzen doalarik. Guzti honen inguruan hitz egiteko bi pertsona ditugu gurean, Amaia Zabala Tolosa eta Izaro berezi hartua Ledesma. Zabala Tolosa kazetari eta erreportaria da eta triatloia maite dut egitasmoaren komunikazioaren arduraduna da. Eta berezi hartu Ledesmak Instagram sarean arrasatzen dabilen zarauzko emakumea dugu. Eta crossfiten ibili eta gero erronkari eutsi nahi izan diona. Enpresagintza eta zuzenbidea ikasten ari da. Eta abenturazale eta motorista dugu. Arratsaldeon. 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 Bueno, ongi etorri gurera, bigarren kafera. Mi esker. Bueno, erronkak maite dituzuela, garbi dago, baina tituluarekin hasiko gara, baiz? Zuen ekimenaren barruan, 18 astetan triatleta erronka duzue. Hau da, 18 astetan, ordura arte, agian, triatleta izan ez dena edo inungo kirolik praktikatu ez duenak, akaso triatleta bilakatu daitekelako. Nola da hori, Amaia? Hori da Maitena. Zehazki 18 astetan triatleta izena du erronkak, eta bueno, guk ondo azaldu dezun bezala, 10 urte hauetan egin dugu lana, batez ere kirola, euskara, sustatzen, eta jendea triatloi mundura gerturatzen, ezta? Askotan, urrun ikusten dugun kirolba da, oso zaila ikusten duguna, bakar batzuk lortu dezaketena, eta bueno, gerturatzeko helburu horrekin, ezta, kirol honetara.
18 astetan triatleta erronka hau, hamarkada borobiltzeko sortu dugun erronka ero berezi xamarra da. Eta helburua hori da, edozein delarik ere zure forma edo egoera fisikoa, 18 aste hauetan prestatzea, entrenamendu taula batzu jarraipen bat eginez, eta 18 aste hauen ondoren sprint mailako triatloi bat egiteko moduan izatea, edozein zarelarik ere. Gogoraraziko dugu triatleta izateko, hau da, 3 kirol sartzen diren barruan, jende asko gehienek jakingo dute, baina gogoraraztearren. Igeriketa, bizikletan ere aritzea, eta korrika martxan, ez? Zenbait kilometro. Hau, bueno, zein zuzenduta dago zehazki? Ze badakigu gazteak batez ere dituzuela hor, ez? Begi bistan. Bi perfilez, batetiken gazteak, eta gero baitare asko bultzatzen dugu emakumeena, batez ere, igual nerabe garaian emakumeek joera gehiago izaten dute kirola uztekoa, eta bueno, guk nahi dugu emakumeek adin honetan mantentzea eta jarraitzea kirola egiten. Orduan batez ere, 14 eta 28 urte bitarteko gazteengan zentratu gara, baino, esan behar da, gainera gusta handiz esango dugu, dagoeneko 80 parte hartzaile baditugula, eta denetik dagoela. Batez ere, bataz besteko adina 20 urteren bueltan dago, baina baditugu 40 ingurukoak, eta atzo bertan izena eman zuten 50 urteko bikote batek. Bueno, beraz irikita zaudete, beste adineko jendea ere parte hartzera. Hori da, ekainaren 7 hasiko gara lehenengo entrenamenduekin, erronka martxan jarriko da. Orduan, hemendi deialdia luzatzen deu, triatroiamaitedut.eus webgunean oraindik ere izena eman dezaketela. Aizu Izaro, eta zure kasuan, crossfit egin duzu. Baina gauza da crossfit egitea, eta beste gauza da aktibitate fisiko konkretu bat egitea, edota kirol espezifiko bat egitea. Zu nola daramakizu igeri egitea, korri egitea, bizikletan aritzea, ze motorran badakigu baiet. Baina bir gurpildun motorri gabekoan, zemuz? Bueno, nik egia esan, oain arte estetin kirol espezifiko bat, egia da crossfitin izan detela urte bat edola, baina inoiz ez zai gustatu kirol espezifiko bat, eta, bueno, duela 2 aste edo erronkau proposatu zidaten, eta, bueno, ni lehenengo gauza pentsatu nuna izan zen, aber Izaro, igeri ez dakizuiten. Korrika, kaletik korrika inda janekatu zea. Orduan, nola hengo ezu erronkau? Bueno, azkenian, erronka pertsonal bat bezala hartu dut. Erronka zer da, azken finean zuk pentsatzeituzun daskazun limite horiek hautsi, ez da? Eta aurrera itia, eta orduan azkenian oso erronka polita iruditze zait. Eta gehiago azken finean amaiak komentatu duen bezala emakumezko entzat, ze edade honetan ikai 18 urte dazkat, eta egia da emakume askok kirola laga egiten dutela, eta oso erronka polita iruditzen zait. Gainera, 3 aurpegi ezagun zaudete, enbaixadore gisa. Hori da. Zure kasuan, zuk diozun moduan, ez? Egia da zu jarraitzaile asko dituzule Instagramean, eta eredugarri izan zaitezkela, ezta? Eta zuk diozuna, emakume izanik gainera, zuk hori ikusten duzu? Osa, zure inguruan adibidez, emakumeek beti ere kirola iteko garaian, edo, gure gorputza akaso beste toki batzuetatik, ez? Somatu edo sentitzen edo bizitzen dugula, baina ez beste kiroletatik agian gizonekin alderatuta, ez da? Hori da, azken finean egia da, adibidez, ni Zarautzen bizi naiz, eta beti egon da bai eskubaloia, saskibaloia egiteko zaletasun bat, futbola ere bai, baina iristen da edade bat, 17-18 urte, non unibertsitatea azten den eta bar, eta jendeak iten duna da laga, eta azken finean egitasmonekin oso polita eruditzezat jendeai bultzatzia, da ez dakit azken finean ikasketak eta konpaginatzen ikastea, azken finean triatloi batetako prestatziak berdu planifikazioan bat eta gauzak ondo eramaten jakitea, beraz horrik nik uste egunerokotasun batean lagunduko dula jakiteko gauzak ondo nola eraman, no? Horixe galdetu behar nizun, Amaia, ze hau behar bezala egin behar duzu, hau da, plangintza progresibo bat egon behar da, nun, gaitasunak ere hartzen, eta doaiak, garatzen joango diren. Nola da hori?
Hori da, guk antolatu dugu erronka hau, asteroko entrenamendu taula bat argitaratuko dugu. Hector Llanos triatleta profesional hoiak eta entrenatzaileak prestatutakoa. Eta bueno, inorrez dadila beldurtu, pixkanaka hasiko bai gara entrenamenduekin, eta maila igotzen joango da, parte hartzen ari dan gazte edo pertsona horrek bai ikus dezan, hobetuz doala, eta bere gaitasun fisikoa hobetuz doala. Hori bai, 3 modalitateak landuko dira astero, 5 eguneko entrenamendua izango da, eta esan bezala hori Hector Llanosek prestatuko du, guk sareratuko ditugu, eta horretaz aparte Telegram aplikazioan sortu dugu talde bat, non parte hartu duten guztiak bertan dauden talde horretan, eta une oroko aholkularitza zerbitzua eskainiko dugun. Datorren asterenean hasiko gara entrenamenduekin, baina lehenengo entrenamendu taulaia argitaratuko dugu aste honetan ostegunean. Ostegunero argitaratuko ditugu entrenamenduak, eta ni neroni arduratuko naiz bideo batean entrenamendu taula horren azalpenak emateaz, ezta? Askotan horrelako entrenamendu taulak hartzen ditugunean, gako batzuk edo hitz tekniko batzu daude hasiera batean bazaiak egiten dienak, eta guztion artean horiek azaldu eta zalantzak argitu eta helburu horrekin. Bai, pedagogia ere egiten duzuela alegia, ez? Sentsibilizazioa, pedagogia, erronkara bultzatu, ekimena, gauza asko daude hor. Esan behar dugu, helburua berez, urriaren 9-irako sprint distantziako triatloia osatzeko gaizatea dela. Zertan datza hau? 750 metro igerian, 20 kilometro bizikletan, eta 5 kilometro korrika. Hori da, lekeition ospatuko da. Guk egingo duguna da prestatu gai izateko sprint triatloi hori egiteko, eta gero ja bakoitzak ikosuko du, hori librea izango da, parte hartu nahi duen edo ez. Enbaixadorek bai, enbaixadorek konpromesua hartuta dute, eta baina, gainontzeko parte hartzaileek behintzat fisikoki guk ziurtatzen diegu gai izango direla egun horretarako triatloi bat egiteko sprint mailakoa. Eta entzuten ari gara enbaixadoretako bat. Kaina, kai. Eta zut behar inok esatea, badakit maltzurra naizela, goxoa krudela, zuk esan gabe. Bai, kainakai ere dago, Julen Portillo, Izarorekin batera, hiruek presio asko sentitzen ari zara, Izaro? Bueno, pixkat. Atzo inun proba korrikaitekua, eta egia esan, pixkat zai asuntua, baina Amaia komentatu dunak, hau progresioa da. Ni ezin ez lehenengo eguna korrika aitea jun, eta 5 kilometroin, harin, 5 kilometroin, eta kitxo. Bainitun 3 eta erdi, eta saiatu nintzen erritmo konstante bat eramaten, eta, hoxe, ez Julene bai zarautzekoa da askotan hitzein du, behintzat, honek ebai komunitate bat sortuko du triatloian egitaz monek. Eta azken finean bata bestia lagunduko gea, eta batek igual egun baten ez daka gogo asko korrikaiteko edo bizikletan ibiltzea juteko, baina bestia albondak asunez, algea bata bestei lagundu, eta presioa badak. Baina egingo dut, esan nahi duzu, presioa, baina hortan datza baita, pentsatzen dut. Presioi gabe, ez te bengo. Claro, bestela hor, lehenbizikoan utziko dugu. Hau bakarrik ez, kirol udalekoak ere badituzue. Esan nahi dut, naiz eta oraintxe ekimen honen inguruan ari garen, zer gehiago dago hor umeentzako baita hau ere? Hori da, hau da erronka zehazki 10 urte hauek ospatzeko zerbait berezia egin genulako, ez da? Eta gaina pandemia garai hauetara egokitutako zerbait ospakizun bat. Baina berez, triatloia maite dut egitasmoa hasi izan udalekoak antolatuz, gaztei eta aurrei begiratutako, zuzendutako udalekoak antolatuz. Aurten adibidez, 2 dauzkagu, 2 udaleku, bat 7 eta 11 urte bitarteko zuzendua, eta beste 12tik 17koei zuzendua. Batez ere, balioak lantzen ditugu bertan, euskaraz kirola egitea, aisian ere kirola egitea, eta ohitura osasuntsuak hartzea kirolarekin lotutakoak. 7tik 11 urtetara zuzendutako batez ere jolasak lantzen ditugu, beti ere triatloi kirolak landuz, eta 12tik 17koak ja bai da entrenamendu gogorragoa edo prestaketa bat triatloi mundura sartzeko. Txurrukan Orioko aterpetxean egiten dira, eta abuztuaren 29tik irailaren 3ra. Oraindik gaina izen ematea zabali dago, norbait interesatuta balego, triatloiamaitedut.eus webgunean topatuko du informazio guztia. Hori da, hori oso garrantzitsua da, irikita dago, oraindik baten bat goiuri, animatzen zara?
Udalekuta, Bai, udalekuta, bai. 7 eta 11 urteko umek energia asko ukitzeue, eta... Ez, nik esaten nun gehiago, 18 asteetan triatleta izate horretara, ez, urrengo urtean akaso. Edo hemendik 10 urtera, 20 egiten dituzunean, Hoi da, bai. Bueno, helburua litzateke hau ja, ikusita funtzionatzen dula urtero, ez? Azkenean, balio osasuntsu batzuk sustatzen ari gea, eta ja ohitura bat bihurtzea, egunerokoan kirola egitea, entrenamendu hori zure bizitzan egunerokoan sartzea. Eta ahaztu zait esatea, baina, politia izango da, eta aipatzea uste dut, komeni dala, iraian 3 aprobetxatu udalekuen azkeneko eguna izango dala, eta baita erronkan parte hartuko dutenak bertaratuz, daukagu asmoa bertan, super sprint mailako triatloi bat antolatzea, transizioak lantzeko bertan, ze askotan triatloietan zalantza izaten da, nola ez, bain bizikleta gero korrika, salto hori nola egin behar dut, hori pixkat lantzeko, eta nola udalekuetakoen azken eguna izango den baita ere, agur egun polit bat egiteko, kainak airekin horrelako ikuskizun moduko bat egitea daukagu aurre ikusita. Bertan bilduko gara guztio. Zea mue bota duten, Nola nabaritzen da komunikazio ardura duena dela. Aizu, esan duzu, enbaixadorek bai derrigortuta daudela, baina bestek ez. Orduan, igual hasi naiteke entrenatzen... Bueno. Presio hori gabe. Presio hori gabe bada, aurrera. Baiet. Presio hori gabe behar dezuna da, nola esaten da? Presioa sartu zaizu. Bai, ez? Gauzak zure kabuz egiteko indar hori. Borondatea. Borondatea, oi ama. Baina egia da taldeka egitea beti lagundu egiten duela. Horregatik iritu zait superri deia ona Izaro komentatu duna. Elkarrekin entrenatzen dezunean eta normalean badakazua, ez dakaz gogorik, igual gaur bostegin beharren goitu lau eta banoa etxera. Eta nola, beste bat daukazun ondoan eta animatzen zaitun, egia da oso ideia ona izan dela, así que... Eta kompromezu hori da. Ego hori, batea, Kompromezu kolektibo hori, ez? Egia da Izaro, pandemia dela, denok pairatu dugu, ez? Esan nahi duen guzti honek. Baina gaztei ere oso zail egin zaizuela asko aipatzen da. Pentsatzen dute horrelako ekimen batek ere, zuentzako berriro sozializazio horretara edo, ez, bueltatzeko era osasuntsua dela. Bai, azken finean komentatu dizutena, komunitate bat sortuko da, jende asko ezagutuko gea elkar, da, jolin, azken finean oain, pandemia hau dala eta ia ezin dugu jendia ezagutu, ez sozializatu, ez ezer, eta hau oso aukera ona iruditzen zait, eta gainak kirola egiten, eta osasuntxu egoten, eta divertigarria dela. Divertigarria, oso. Oso divertigarria, eta taldekoare garrantzitsua ez. Gainera, izen ematen zutenetan pandemia aipatu dezuela, asko, arrazoietako bat hori jartzen zuten, ez? Nahiko garai goibela pasatu dutela, eta behar dutela, zerbait animatuko dituena, berriro kirola egiten hastea, eta helburu bat markatu, eta pixkat, garai goibel batetik gatozelako, gogor batetik, eta arrazoi bat edo izan dela, ateratzeko, eta berriro kirola egiten hasteko. Eta, gozo pozik hori entzun da. Esatu zuten pandemia itxialdi garaian, bizikletarako rodilloak agortu intziala denda guztietan, hasi que txirrindulari profesional ugari daude hemen Euskal Herriko etxeetan. Hoi izan, etxeetan, orain atera kalera. Hori izan behar nizu, rodillotik jetxindakon, animo berdinak izaten dituzten. Bueno, esan baita, jarraitu zaitzakela jendeak Instagramean triatloia maite duten adibidez, edo TikToken bai. Bai, hori da, TikTok kontu bat ere iriki dugu, ni onartu behar dut, berria naizela horretan. Baina, egon beharra dago gaur egunean, orduan hartuko diogu TikTokari baita, Izarok igual erakutsiko digu. Bai, nirek ideia asko ez dakaz, TikToka guantxe agertu dan sare sozial berriat izan da, baina, nik uste hasita jarriko gehala. Hartuko diogu. Aizu Izaro, lehenago aipatu dugu, off the record, zure aita ere bai, sare sozialetan oso ondo mugitzen da. Bai, ni baino beto. Zatetena baino beto, bai. Bai. Youtuberra dat, azken finean, niko heredatu dut edo ez dakit, eta hoxe, behai jarraitzen. Ze gauza ona baita ez, bazakit influentzia izateko aukera izatea, eta horrelako gauza hain garrantzitsuak, ez, plazaratzea. Pentsatzen du zuretzat garrantzitsua dela hori. Azken finean sare sozialak aldia izan oso herramienta ona edo txarra. Zu balimakizu herramienta hoi ondo erabiltzen eta jendiai influentzi on bat iten edo gauza osasuntxoak erakusten, igual
tabuak dian gauzak eta pixka bat, ez dakit, digezea ematia, bai. Bai, deusestatzea eta ez, pentsamendu berriak sortzea. Hoi da, eta horretarako, azken finean oso herramienta indartsua da. Azken finean, adibidez esatezu, bai, nahi 37.000 pertsona jarraitzea. Baina zu azteza pentsatzen jarri kale baten 37.000 pertsona. Ez gara kontuatzen, zein pakto dakane. Baina zuk hitzaitezu, da 37.000 pertsonak ikusi zuea. Askotan ez teu pentsatzen. Bueno, nik uste eta Amaia, komunikazioan lan egindakoa denez eta egiten duenez, zuek ere horregatik baita ez aukeratu zenituzten 3 enbaxadore hauek. Bai, behar genuen hor bai, enbaxadore lanak egingo zituena, eta erakarriko zuena jendea, eta hori. Eta baita ere, bilatzen genuen, hori kirolaria zan jendea, euskalduna, eta animatuko zana olako erronka ero bat egitxera. Nik izaro ezagutzen nuen crossfitetiken, eta dudari gabe, iruditu zitzaidan, figura hon bat zala horretarako, eta oso enbaxadore lan onak egingo zitula, eta alaxe ari da gainera, ja hasi da entrenamenduetan, hasi que, Txukuntza biltza orduan. Zuk izaro, zure 37.000 jarraitzaileei kontatu diezu, dagoeneko ikusi ditugu, story batzuk, erronkarena kontatzen. Jaso dituzu mezuak jendarenak, bazakit animatzen, edo... Bai, jolin. Edo eroa zaudela esaten, igual norbaitek pentsatuko zuen. Lagunak konfiantza duen jende arten, bai, hoxe esan die. Baina geho egia esan, jendeak asko animatu dit, igual nire bai animatuko nahi, jolin, Amaia komentatu ditena, ni jo nun Instagramea, eta ordu erdira 11 bat pertsona ja izena eman zuten, eta egia esan, impacta hundi jaukizun, da, hoxe, bai, jendeak, neukinitun komentarioa, de todo. Zu zoratuta zaude, beste batzuk animo, lortuko ezu, eta hoxe, nik uste earki lortuko deula. Noski lortuko ez. Esaten da, bakoitzak esaten duela bere limiteen arabera. Beraz, ezin dezu esaten dizun horri bere burutaz ari da. Proiektatzen ari da, ez? Bai, proiektatzen ari da, gu konbentzituta gaude, zuk aldezula, hori eta soberan, eta ospatu ere egingo duzula gainera. Bueno, plazerra da, ez dakit azkeneko mezu bat bidali nahi duzuen, bakoitzakola, zazpian itxiko delako arpidetza, ez da? Beraz... Nik uste dut zabalik edukiko dugula, baina guk 18 asteetako entrenamendua ez baduzu egiten, ja ez dugu ziurtatzen, gai izango zaren. Beraz, ekainan zazpian hasi behar da prestegoteko urriraren bederatzirako. Eta azken mezu bezala esan, kirol politi bat dala, eta noizbait behintzat buruti pasatu baldin mazaizue, kirol honetara gerturatzea, eta probatzea orain dala aukera, zurekin batera beste asko hasiko dira gerturatzen mundu honetara, lehenengo aldia izango dutenak, eta elkarrekin gauzak egitea beti errazagoa da, eta animatzen zaituzte, triatloia maite dut .eus webunean bisitatzera, eta horixe. Hementxe jarri dugu, streaming bitartez jarraitzen digutenek ikusiko zuten dagoeneko, txatean daukagu, eta bestela ere jarriko dugu gure sareetan. Azkeneko mezu bat izaro. Nik esango nuke jendeak azkenian triatloia hitza entzuteunean, zoze, ez dakit imposibletzat edo ikusten dula, eta azken finean, erronka pertsonal bat bezala hartu daitekeela, eta egunerokotasun baten, kirola gehitu, eta behar bada betirako horrela jarraitu, así que, hoxe. Eta nik askotan esaten dudan bezala, emakumeok, ez gure ipurdia adibidez beti zerbait politatzat hartzen dugu, baina ipurdia da zerbait oso boteretsua, ondo korre egiten, salto egiten, eta bizitza ospatzen eta dantza egiteko balio diguna bestea beste, eta gure gorputzeko beste atal guztiak ere. Beraz, izan gaitezen indartsu, fisikoki ere, ez da? Ze horrek ere emozionalki eta mentalki aldunduak sentiaraziko gaitu. Beraz, plazerra. Plazerra, eta bota behar diegu gonbidapena triatloieko egunean bertan ez, baina hurrengo egunetan onera gerturatu daitezen eta esperientzia kontatu dugu. Gu bigarren kafea ez da kasualidadea, izen hori daukagu bigarren kafe baterako etorri behar duzuelako. Hoi da. Kontutan izango dugu, bai. Eskerrik asko neskak eta jarraituko dugu erronka sareetan zehar. Eskerrik asko, eta laizter arte. Keep calm and bigarren kafea. Naiz irratia.
Pouan haiek beraien lehen lana atera berri dute, Hau Papou bizitzari sokaz lotuta izeneko liburua. Eneko Pou, kaixo eta ongetorri. Kaixo. Bueno, zer modu zarete? Oso ondo, oso pozik oraintxe liburuaren estrenaldiarekin. Bueno, esan bezala, liburua atera berri duzue, Hau Papou bizitzari sokaz lotuta, konta iguzu pixkatxo bat. Bai, bageneraman igual, ez dakit ezan, 20 urte izan diren, baina urte asko liburu bat egitearen atzetik, eta inoiz ez genuen momentua ikusten, gehien bat gu aktibadea asko egiten dugulako mendian, bidai asko, espedizio asko, eta beti liburua punto geneukanean, geneukan beste espedizio bat kontatu alizateko. Eta arduan pandemia honen guretzako alde positibo bakarra izan da, denbora gehiago izan dugula, etxean egon galerako askoz denbora gehiago, eta lortu izan dugu liburu hori bukatzea. Bueno, duela hilabete batzuk izan zinen hemen gurekin naiz irratian eta komentatu zenuen liburu batean lanean ari zinetela, Durangoko azokan ateratzeko intentzioa zenutela edo azkenan luzatu egin da, ezta? Bai, azkenean luzatu egin da, zeiatu ginen Durangoko azokari begira pasatako abenduan ateratzen, ikusi genuenean Durangoko azoka ezala ospatu behar edo modu horrela arraro baten ospatu behar zela, baina esan genuen, bueno, azkar joan behar gara bukatzeko, ez bada ospatzen, igual hobe denbora gehiago izan gauza kondu bukatzeko, eta behiratzen dugu haber udaberri partera, Kataluniako San Jordira ailegatuko ginateken edo, eta azkenean horretara behintzat ailegatu gara. Bueno, patxadaz behintzat, baina iritsi zarete. Zema denbora behar izan duzu, gutxi gora bera? Liburu daukatzeko ez dakit, azkenean egon gara idazten orain dela ja 15 urte edo gehiago. Zer egin zaizu egin gogorra prozesu honetan? Bueno, pentsatu behar da gu ez garela idazle profesionalak, orduan liburu bat idaztea zaila da, gero baitare gauza asko sartu behar genituen eta kondentsatu behar izan dugu liburua. Azkenean liburu bat idaztea ez da benetan laneko kontu bat, gure laneko kontuak aurrera atera behar genituen eta denbora atera liburu egiteko beste gauza batzuetatik. Astelenetik ostiralera arratsaldeko 2etan, Kirolak, naiz irratian. Ez dakit nola baretu barrenak errepide ilunean, barrena galdu zaigu orain arte, ginena zuzara orain nire zauri zaiena. Aipatu dugu esnearen mundu eguna dela gaur, eta guk ospatu egin behar genuela, edo ospatu egin nahi genuela behintzat. Azken finean inguratzen gaituen oro gure galaxia esne bidea da. Antzinako Greziako mito baten arabera, Hermes jainkoen mezulariak Herkules aurra hartu eta Hera jainkosaren gana eraman omen zuen. Beralo zegoen bitartean, aurrari bularresnea eman eta iezkortasuna lortzezan. Baina bat-batean, Hera jainkosa esnatu egin zen, eta bultza egin zituen. Esnearen tantek borboka irteten ari zirela esne bidea sortu zuten. Heraren bularretik sortu zen dena. Baina batzuetan bularretatik ez da bizitza sortzen. Hermesek esnea lapurtu nahi izan zion Herari bularretik, eta batzuetan xomorro batzuek bide bera aukeratzen dute osasuna lapurtzen saiatzeko. Jope, xomorro bat titian, 8 begi, 10 hanka, eta besorik, lapurra gainera. Lapurra? Izateko baimena Baina lapurrak beldurgarriak dira, eta xomorroak zer esanik ez. Nola kontatu aurrei amak, izebak, amonak edo gertuko batek xomorro bat duela titian. Ze hitz aukeratu xomorroak energia lapurtzen duela azaltzeko.
eta agian energia faltarengatik horregatik jolas orduak lapurtuko dizkiola umeari. Bizipen pertsonaletatik abiatuta idatzi du Irati Garmendiak Xomorro lapurra ipuina, eta Ane Arzeluz ilustratzaileak jarri dio aurpegia xomorroari. Eta guk gonbidatu ditugu lehenengo kafea hartzera. Hala beharrez, ez gara inon topatuko aurrez, naizetan Arratsaldeon eskak. Arratsaldeon. Esan dugu bizipen pertsonaletatik abiatuta idatzi duzula ipuina Irati, baina helburua ez omentzen argitaratzea. Bueno, helburua ezakit bazan edo ez argitaratzea, lortu dugu argitaratzea. Hasi nintzen terapia modura idazten. Bizipen pertsonala amaren bularreko minbizia izan zen. 2017 urtean diagnostikatu zioten. Eta handik 2 urtera hasi nintzen idazten, baina ama osatuta zehonen. Eta bai, terapia modura, nere barruko korapioak askatzeko, eta, ipuin itxura hartzen hasi zan, haurrezkuntzako irakaslea naiz, eta, horrere nabaritzen unik abezi bat, eskoletan olako gaiak lantzeko. Eta bai, itxura hartzen hasi zen, eta esan zatik ez? Zatik ez saiatu argitaratzen, eta hementxe, argitaratuta. Eta zen momentutan egin zenuen topo Anerekin badakigu tailer bat tartean zela? Bai, hori da, Galtzagorri. Galtzagorri elkarteak eta Iruñako udalak prestatu zuten tailer batean elkartu ginen, bikoteka deitutako tailerrean, eta ezagutu gabe elkartu ginen, tailerrak berez idazleak eta ilustratzaileak elkartzen ditu liburuak sortitzazten, eta gaur elkartu ginen Irati, eta Irati aurkeztu zan ja niri esanez ni badakat prest, kontatu nahi duden historia badakat prest. Eta niri asko gustatu zitzaidan oso proiektu pertsonala delako, eta erronka delako horrelako zerbait ilustratzea, ez? Eta hortxe landu genuen, aste batez, aste oso intenso batez, horregon ginen lanean elkarrekin, bai? Bai, nik beti eskertu diote. Ez genuen zertan hau atera beharrik. Nik baneukan testua, eta esan ziguten, hemen sortuko dugu album ilustratu bat. Eta nik esan joan nik hau nahi nuke argitaratu. Eta bai, hasieratik sinistu ditxuan beak, eta eskertu diot beti. Eta sekulako zortea ez da, ze nik hemen daukat apuntatuta, Anek lehen argitaratu zuen liburu bat aurretik, Hitzen iruditegia, eta liburu hori 2019ko Selected jaialdian hautatu zutela, ohorezko aipamenare jaso zuela 3x3 ilustrazioaren nazioarteko aretoan, eta, zure ilustrazioak Ilustrofesten Belgradon jarri zirela ikusgai, eta sari asko, edo pare bat lortu dituzula behintzat, ez da? Gutxienez, izeneko sariak bai. Zorionak? Oiek dira emankorrenak. Baina, orain arte inork ez ditu aipatu, así que, nola baiteko influentzia izango dute, noiz bait, suposatzen dut. Baina bai, ni nire aldetikan ja ateratan eukan liburu bat proiektu pertsonala izan zana, eta baina baritzen nula ja, hartu nahi nula testu bat eta hoien gainean irudiak sortzea, ez dena nire esku egotea. Eta alde hortatikan Irati ezagutzea oso ondo etorri zitzaidan, egia esan da. Bai, hori da. Ez dut gehiago esango. Horri buruz ez. Eta zaila egin zaizun xomorroari, hainbesteko protagonismoa duen xomorroari forma ematea? Iratik ebai kontatu dezake hau, baina Iratik ekarri zuen testua, azkenean testua bera bakarrik sustatzen zen, ez? Orduan oso testu luzea zen, eta xehetasun asko zuen testu bat zen. Eta bion artean lortu genuen ebai Yolanda eta Aitziber Alonso, Yolanda Rieta eta Aitziber Alonsoren laguntzari esker, lortu genuen testuari pixuak du, ilustrazioak ebai komplementarioak izan hori da, izateko. Bai, testuari kendu behar zitzaion. Bai, testua irakurtza zenun, eta bere hortan dena kontatze zen, ez? Eta zeon 3. pertsonan idatzita,
hori, nire korapioak askatzeko baliozun. Baina gero eman bartzitzaion beste itxura bat, ez? Eta orduan, bai Jolandarrietak eta bai Aitziber Alonsok lagundu ziguten asko, gesten, umen begira da hortara gesten, elkarrizketa asko sartzen, eta... Lehenengo pertsonan kontatzen, bai, umearen begietatik eta umearen pentsamenduetatik kontatutako ipuina da azken finean. Hori da. Eta ipuinan ikusten den bezala, testuak protagonista da Katxalin, bere ahotsetik kontatuta dago, eta iruditan ez da ia agertzen Katxalin, agertzen da xomorroa. Orduan, horre batak bestea laguntzen du, ez? Testu kontatzen dizu istorio bat, eta paralelon gertatzen da xomorroaren bizitza. Eta orduan, hor bai edo bai, egon bartzen bionarteko ekipo lan bat, eta nereari kendu, bereak ere esan zezan. Hori da, eta gaina oso interesgarria iruditu zitzaigun, orain esan duguna, ez? Katxalin dela hitz egiten duela, baina Katxalinek xomorro lapurrari buruz hitz egiten du. Tarduan, iruditan, Katxalinen historioaren puntu basuena, xomorroaren historiaren puntu altuena da. Zebera, oberen dagoen momentuan, Katxalinen familia okerren dago momentua da. Orduan, kontraposizio hori ikusi genunean, oso interesgarria iruditu zitzaigun, hori nolabait plasmatzea, ez? Eta hori da egin dugun proiektua, hori da egin dugun apostua, eta horrela aurkeztu dugu gai hau. Eta zergatik ditu egin beste begi xomorroak? Umen begiratzen dezunen, azten zanen galdezka, umeia nola irudikatzen dituzten gauzak, olaxe irudikatzen dituztelako. Zer polita. Zuri, irakasle izateak pentsatzen du lagunduko zizula liburua idazterakoan, ez da? Bai, azkenen nik, ez da mazkita horren beste urte, irakasle lanetan, oindik gaztea naiz. Ikusten zaizu, bai? Bai, da musukoaren azpia, neska gazte eta berde bat dagoela. Agerikoa da, bai. Baino, bai, beraien espresioak die pasada bat. Gehiago entzumar ditugu umeak, oso gutxi entzuten ditugu. Arrazoi. Bai. Egia da. Eta esan duzu, irakaslea zaren neina baita, bazegoela, ez dakit utxune bat, ez da? Gai honen inguruan, edo gai hau lantzen duten bibliografia asko, ez da egongo. Eta euskeraz gutxigo. Ez dago, egia da, olako gaiak ez ditugula lantzen gure bildurrengatik, helduon bildurrengatik. Uste dugu askotan umek ez dituztela ulertuko gauza hauek, ez dutela zertan jakin behar, olako gaixotasun bada honen ez diela enteatzen, eta da justu kontrakoa. Eta ez jakintasun horren barrun azalpena behar dituzte. Orduan, gai hau, eta badaude beste hainbat, eriotza, sexualitatea, orduan gai pila bat, ematen duna haurtzarotik haratago kontatu behar ditugula, ez? Haurtzaroan, ez dutela zertan honi buruz zer jakin behar, ez? Edo ez diela gai. Eta nik indetonen aldeko apustua, bizipen pertsonal horrek ere begiak irikizizkialako, eta, ostras, nei autokatu zitzaian bizitzea 23 urtekin. Baino nei agian aurretik ezagutu izan manu Katxalin, agian laguntza bat izango litzek, ez? Eta zenbat urte ditu Katxalinak? Katxalinek ditu 4-5 urtetxo, hortxen, 4-5 urtetxo. Baina egia da, nola umeak azkenean gu baino gaitasun gehiago dute, beldurraren aurrean kreatibotasuna lantzeko eta beste era, ez dakitez, adimen emozionaletik ere usteko, baino erramientak behar dira. Erabili duzu hau da, erramienta gisa, zin izan da erantzuna? Hombre, nik nire eskolan kontatu dut. Eta esan diezu aldez aurretik zurea zala? Bai. Oso ondo. Eta hemen jarrita dago, zalean azaltzen da. Baina hor oso gauza kuriosoa gertatzen da. Nina orain, 2, 3 eta 4 urteko aurrekin. Bikoi ez diet kontatu. Hau nik gomendatzen dut, 3, 4 urtetik aurrera, eta ausartuko nitzak ez eta 4, 5 urtetik aurrera ere. Hortxe dago, 3 urteko adina da, segun umea. Ume batzuk badaude agian beste puntu baten, honek abstrakzio maila pixkat eskatzen dio umei. Orduan, nik kontatu diet 3 eta 4 urteko umei, gero kontatu nien 2. mailatik 4. mailako bitarteko umei, eta gero kontatu nien 5. da 6. mailako umei. Nahi nun ikusi pixkat adindarte ezberdinetan zein zan erreakzioa, ez? Eta oso ezberdina da, noski. 3 eta 4 urteko umeek esaten ziaten, baina nahi sartuko zait hori sudurretik? Edo, ez zait gustatu xomorroa, gaiztua da, elako gauzak ez dituzte, ez?
ja bigarren mailatik hirugarren mailara, baia batek esan zuen, hori da bularreko minbizia, ez, hitza. Ze ez da aipatzen. Ez da aipatzen liburuan. Eta naita ez da aipatzen. Ze 3 urtetik, 4 urtetik aurrako umei kontatzen diezunen hau, 5 axola zaie, bularreko minbizia izena dun, o beste izena duken. Hori etiketa bat besteik ez da. Berai, axola zaiena da, horren atzetik daun guztia ez, kontakizun guztioi. Orduan, bueno, ja, bigarren mailatik laugarren mailako aurrek ja esan zidaten batek, hori bularreko minbizia da, ez? Eta ez daki zein gertatu zitzaion, eta kontatzen dituzte, ez? Eta gero ja, 5. da 6. mailakoekin, altea zan oso sola esaldi politia, ze ja sartu ginen ere hitzeitera, ze garrantzi duen ilustratzailearen lanak, nola sortu nun ipuñau, karo, zekiten ja nintzen idazlea honen, orduan, nundikan artea zan, zergatik aipatzen dugun beti idazlea, eta ilustratzailea ez da horren beste aipatzen. Horrelako gauzak ateatzeia, bai. Hanek parra egiten du, bai ez esan ez durarekin. Apreziatu egiten dut, gaina iratik esan zuen eta ikusten, ipuña ikusten balin badezute, uste bigarren orrialdean edo, lehenengoa ikusten dena da gure biografiak, eta hor gaude biok, idaztea eta ilustratzailea. Erakutsi kameran, streaming bitartez jarraitzen diguzuena, hortxe duzu, Horia, biokara, eta hau iratire... Biografiak. Horrela titulatuko ditugu hemendik. Eta hau iratiren kontua izan zen, ze iratik esatezian nik eskolan erabiltzen ditudan ipuinetan nabaritzen dut ilustratzailei ezaiela garrantzirik ematen, eta gure ipuinean ustez garrantzitsua izango dela, lehenengo orrialdeetan biok ateratzea. Biok azaltzea izenez eta biok grafiaren bidez. Eta nik aipatzen dut ane leku guztietan. Egiten dizkiaten elkarrezketa guztietan. Galdetzen dizkiaten, ze azkenen, ane gabe, hau elitzak existituko. Xomorro lapurra ez dago. Ez dago. Ze polita zuen artean ere aintzatespen hori egotea. Bai, eta ze ondo, agian, bueno, hemendik hasi zarete, baino nork daki, beti ere ez, elkarlanean ematen diren horrelako gauzak. Jarraitzen dut idazten eta beak ilustratzen. Badakagu hor bidean, zeo. Bigarren kafea. Gemen gertatu zaigu, beti esaten degula, norbait datorrenean zerbait berria aurkeztea, ez gehala astunak izango eta ez diogula galdetuko ea urrengoa zer, ze zuek, ume hau aurkezten ari zarete oraindik eta jaio berria da, baino beti bukatzen dugu galdezka, eta gero, eta beste zerbait egingo dute. Ez que hain garrantzitsua da, horrelako ez, horrelako liburuak egitea umentzako, eta komunikazio hori ez, belaunaldien arteko komunikazio hori baita hobetzeko ahaztu egiten zaigula, ez, Elena komentatu duzun hori, eta ze gauza ederra. Eta da, gure eguneroko tresna, irakasleon eguneroko tresna, ipuinen bidez iristen zea beraien fantasiazko mundu horta. Beraz, eskuragarri dago, pentsatzen dut jada, edozein liburuen datan. Bai, edozein liburuen datan, internet bidez ere erosi daiteke, erein argitaletxeak atera digu, ez dakit esan. Garrantzitsua da, erein argitaletxeak. Oso ondo. Eta bere webunen badao, eta beste webune batzutan ere eskuragarri dago. Eta orain, ea egiten duen bidea ikastetxeetatik, deitzen duten, ereina, edo deitu behar duten lekutara, ea deitzen duten ikastolek eta ikastetxeek liburua eskatzeko eta beraien apaletan jartzeko. Esaten duzu bezala oso tresna interesgarria. Guri behintzat, onartu behar dugu, guk Xomorro lapurra ezagutu genuela, Instagramen ikusi genuelako ezagun baten bitartez ikusi genuen portadaren azalaren argazkia eta esan genuen, zer da hau, Xomorro lapurra, ze ote da? Eta esan zen duten COVID. Gertatu zaizue? Komentarioa jaso genuen, argitaletxeen aldetikan jaso genuen komentarioa justo momentu hontan, Xomorro izeneko ipuin bat ateratzea. COVID-arekin konfunditu zitekela. Eta ze pentsatu zenuten horrean? Ez, esan nuen, lasai aterako dut. Xomorro lapurra eta bar nun. Horrela gaina izen horrekin. Oso ondo egin. Eta gaina arroxa kolorekoa, badakigu eta arroxa bularreko minbiziaren kolorea dela. Hori da. Oso ondo gintez, COVID-ak ezin digu hori ere lapurtu. Ez. Badaude beste Xomorro lapurrak bertikan. Hori da, badaude beste Xomorro lapurrak. Neskak, eskerrik asko gurera gerturatzagatik eta Xomorro lapurra aurkezteagatik. Ez dakit zerbait gehiago komentatu nahi duzuten, gure mikrofonoak zuentzako. Nik beste gabe esan, leku guztietan esaten duten bezala oso babestuta sentitu naizela proiektu hau ateratzeko.
amari eta amonari zuzendutako liburua dela, amak pasatu zulako, hortik sortu zen, tamalez amonari ere tokatu zaio, xomorrak bi aldiz egin digu bisita, bi aldiz biali dugu, eta ez da dila berriz etorri, eta hori, eta ez gustatzen zait azpimarratzea, badala erreminta moduko bat, hau da, olako egoera bat bizitzea tokatzen zaien familientzako erreminta moduko bat, baino baita ere aukera bat. Ez dezula zertan olako egoera bat bizitu behar, ipuina o eskuartean izateko. Ze tamalez, gure egunerokon oso gertu daukegun gai bat da, eta preste hon behar dugu. Gaixotasun hau ezagutu, eta honi aurreiteko orduan, aukera bat ere bada gai honi buruz hitz egiteko. Zoragarri. Bai, zorionak. Ai, nola gelditu da. Bai, gusta ematen du. Bihotzetik egiten dienen gauzak. Iristen dira erraz. Eta ez dugu aipatu, baino hemen el bichito ladrón ikusten ari gara. Bai, egia da, gaztelaniaz ereinek atera du. Apostua egin du elebidun moduan ateratzea ipuina, pues ahal eta urrunen iritsi da edin. Suposatzen dut. Eta norbaitek ez badaki euskera, baina euskera ikasi nahi balin badu, erosteko biak, eta bitxito ladron, xomorro lapurra, juteko konparatzen hitzezitz, eta horrela ikasten jungo, Hortan ez gendun pentsatu. Lehen eta gonbidatu guztia izan dugun bezala, gonbidatuko zaituztegu bigarren kafea hartzea gurekin, beste proiekturen bat sortzen balin baduzu elkarrekin, edo bakoitza bere aldetik, edo zein modutara, baino gonbidatuta zaudete berriro gure laborategi hontara. Postik etorriko Zorionak. Eta guk aurrera egin behar dugu, arratsaldeko 6ak gainean ditugu, baino bauzkagu minututxo batzuk hor gauza interesgarriak kontatzeko. Oraintxe gatoz. Gramofonoa. Estitxu Pinatxorekin. Kanta batzuk ere serki bihurtzen dire, mugimendu sozial edo politiko jakin baten soinu banda bihurtuz. Stonewallek homosexualen eskubideen aldeko mugimenduari sorrera eman zionetik, 50 urte bino gehiago pasatu direnean, LGTBI mugimenduak kantutegi esanguratsua izan du hamarkada hauetan guztietan. Balsamo edo pizgarri gisa balio izan duten kantak, bandera eta asaldura gisa balio izan dutenak. Diskoteketako pistatik gehi arrotasunaren martxetara salto egin dutenak. With just 100 pounds of clay, he made my life worth living. Musika ez da gehi edo heteroa eta ez dio inolako sexu kondiziori erantzuten. Bino inork ez du zalantzan jartzen, kanta unitz ere serki bihurtu direla LGTBI komunitatearentzat. Tolerantziari kantatzeagatik, maitasun askeari edo zuzenean sexu diskriminazioaren aurkako aldarrikapenari. 100 pounds of clay. Yes he did. Oh yes he did. Now can't you just see him? Homofobia presente egonda musikaren munduan, eta presente egoten jarraitzen duela erranen nuke. Astelenean maiatzaren 17an homofobiaren, transfobiaren eta bifobiaren aurkako nazioarteko eguna ospatuko da hainbat herrialdetan, eta hori dela eta gaurko saioan horixe izanen dugu izpidea. Jada entzun gai duzue gramofonoaren azken saioa, gure webgunean eta podcast plataformetan. Naiz irratia. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Eta Amaiak galdera bat bota behar digu. Bai, Maitena, Goiuri eta entzule guztiak, orokorrean.
Bota. Gai izango zinatekete 365 egunetan, hau da, urte betean, ezerrez erosteko? Ezerrez? Ezerrez. Ezerrez, baina hor... Bueno, txokolatezko napolitanak ez da? Noski ez. Errexagoa, izango aldera. 365 egun pasako zenituzkete, beharrezkoa bakarrik erosita. Txokolatezko napolitana... Ez da beharrezkoa. Vale. A ber, irla paradisiako baten egungo banintza eta nahiko jateko banu, akaso errexagoa egingo litzaidake, baino hemen egunerokoan egonik zaila ikusten dut. Bai. Zenbat gauza erosiko ditugu merkatuak beharra sortu digulako? Berak sortu digulako. Zenbat inoiz edo inoiz ez erabili ditugunak? Egia da marketing eta publizitate kanpainak gero eta hobeak direla. Noski enpresaren ikuspuntotik ikusita. Globalizazioa, interneta, sareak, une oro estimuloak jasotzen ari gara, eta geroz eta errazagoa da gauzak erostea. Online dendak, etxeraino paketea etortzea, Amazon edo AliExpress bezalako plataformek duten eskaintza zabala, merkea, azkarra. Nola ez dugu kontsumituko? Baina gu ekologismoaren banderari. Plastikoa alik eta gehien murrizten saiatzen garen hoiek. Guk badakigu hiperkontsumismoak zer dakarren. Badakigu fast fashionak zekalte egiten dion gure planetari. Edo beharrez dugun guzti horrek bigarren erabilpen bat izan dezakela, eta horrela bigarren aukera bat eman ditzaiokela bai gauzari, bai behar duen pertsona bati ere. Guk badakigu bai, baina bueno, ziengo zaio. Gure posiziotik, gure erraztasunetik, eta gure aukeren erosotasunetik, oso erraza da amua irentzi eta gure behar kontsumistei antxietatea handiarekin erantutea. Baina dena kontzientzia kontua da. Izan ere, hemen, adibidez, balio du Mr. Wonderful, leheno esan ditugun horrelako esaldi hoietakoak. Nahi baduzu, ahal duzu. Paola Betancourtek nahi izan zuen, lortu zuen. Betancourtek bizitza minimalista eta ahalik eta jasangarriena izan nahi zuen, eta horrela bizitzera bidean zegoen. Hilabetez bidei bat egin zuen, motxila batekin, eta bidei horretatik bueltan erabaki zuen minimalismoa muturrera eramatea. Eta bere buruari erronka bat jarri zion, 365 egun egongo zen beharrezkoak ez zituen gauzak erosi gabe. Noski, hemen bakoitzaren beharren kontuak atera beharko genituzke. Goiurik esan duen bezala. Txokolatezko napolitana beharrezko da? Ez. Hori argi uki ezagun ez. Ados. Baina esan dezagun arropa, beharrezkoak ez diren kapritxo hoiek, gauza benetan txatxuak erosten ditugunak. Hoiek guztiak alde batera utzi zituela esango dugu. Erronka hasi eta urte eta erdira berak gainditu zuela esan zuen bere YouTubeko kanalean. Oso pozik zegoen lortutakoagatik, guztiz barneratutako jarrera lortu baitzuen. Eta dagoeneko esaten zuen ez zuela behar impultsibo hori sentitzen. Esan behar da Paola etxe aldatu zela erronkaren bitartean. Orduan noski, etxea badakigun bezala beharrezkoa eta eskubide bat da. Naiz eta denok, tamalez, ez duten aukerarik hori da. Baina, berak etxe aldatu zuen, eta bere etxe berriak klima hotzagoa zuen lekuan zegoen. Beraz, arropa lodixiagoa erosi behar izan zuen, eta berak beharra zela, estatzen du, hotza pasatzen ari zelako. Beharra da, bai. Gainera, esan zuen, berak erositako arropa horiek komertzio lokaletan erositakoak izan zirela, bigarren eskukoak zirela, eta sortu zuela hor, gunean hartan, olako jakintza edo komunitate bat, jasangarriagoa. Beraz, beharrak asetzeko modua, ere, jasangarriagoa bilakatu dezakegula, estatzen du. Eta zein dira horrelako erronken onurak, hau da, nik zeba egon behar dut, 365 egun, nahi deten erosi gabe. Azteko, bakoitzaren garapen prozesuan oso puntu garrantzitsua delako. Ikasten duzu zer den benetan behar duzunazuk eta zer eragiten dizuten beharrak. Burujabetza,
burujabetza orokorrean. Adibidez, elikadura burujabetza lortzeko moduak, geroz eta ezagunagoak dira, ez dakigun modagatik edo ez, baina ezagunagoak dira eta hori beti izango da onura. Moda batzuek onak dira. Moda batzuk onak dira. Bai, egia esan bai. Eta ere ikasten dugu gauza materialekiko atxikimendua galtzea, gutxitzea. Zenbat aprezio diogu mugikorrei, arropari. Ez hau ez dut botako eske asko gustatzen zait, ez duzu inoiz jazten. Akaso ez zaizu usartzen, akaso haundia geratzen zaizu, baina ez eske ez dut botako badazpada. Eta hori gero zama bat da, psikologiko eta emozionalki. Ez bakarrik. Eta hori oso garrantzitsua da. Argaltzen dudan erako jasoko dut, edo gizentzen naizen erako jasoko dut. Hori kriston pixua da gure kontzientzetarako batez ere. Eta gero etxe aldatzen balin bazea hori dena moituin behar da. Adibidez. Ez du merezi. Ez du merezi. Eta noski ekologia, gure ingurumenaren, gure planetaren, gure etxearen zaintza aktiboa praktikatzen dugu horrela. Beraz, agian nola jartzen diren modan challengeak, ez, saretan, ondo legoke horrelako challengeen bat modan jartzea. Begira, gaur bigarren kafean 2 erronka bota ditugu. Bai. 18 astetan triatleta bilakatzea, hori da. eta 375 egunetan soilik beharrezkoak diren gauzak erostea. Aukeratu bietako bat, edo biak, nik bietako bat esango nuke. Gehiegi bestela biak aukeratu, eta horrekin aurrera, eta gero kontatu hori. Ea, zamuz doan, erronka hori. Ze erosa den, bestei eskatzea. Noski. Baina egintzazue, favorez. Baina egin eta gero kontatu. Aizu, Amaia, ze interesgarria. Bai, eta badaude kasu gehiago, agian komentatuko ditugu. Gaur... Orain ez bestagun batean. Hoiz amarrun, seiak, bai, gainean ditugu, eta musika epiko honekin agurtu behar zaituzugu. Entzun pixka bat. Goaz, ze bihar hueltatuko gara, baino orain jone egin behar dugu. Ze pena, ze askar pasatzen. Ze gustora egiten dugun lan. Eta hori, ze zortea. Horrek ez da prezio horiek. Konstiente gara, Euskal Herria. Konstiente gara eta eskerrak ematen ditugu hemendik. Bai. Horregatik bihar pozik eta gogotxu itzuliko gara, arratsatleko 4etan, 4etatik 6etara, eta bihar gauza askoren inguruan hitz egingo dugu, baina bereziki musika izango dugu izpide asteazkenero bezala. Musika barra, eta elkarrizketa akustikoa, eta euskal musikari batzuen ibilbideari erreparatuko didegu, eta kanpotiarrak datoz, ez galdu biharko saioa. Amaia Resendegiluz gurekin egongo da. Lehenengo aldiz asteazken batez? Egia da. Lehenengo asteazkena. Eta Maitena Salinas Beizegi ez da egongo. Ez, baino astelenean nator, ez bakarrik aste artean. Hori da, astelenean itzuliko da. 2 kafe hartuko ditu datorren astean. Wow. Eta ni hemen izango naiz berriro oso gustoa naholako, eta oso ondo tratatzen nautelako bigarren kafeko lankidek eta entzule batzuek. Bihar arte, familia. Agur. Keep calm and bigarren kafea.